amaikak Txanko, goizeko amaikak, puntuan goizeko amaikak Txanko, eta bertan seguran jaialdiari hasiera emateko ordua gainera etorri zaigunez, lanean hasteko tenorea guretzat ere, egun non dizuela pilotazaleok, esan bezala seguran gara gaur, segurako baratze pilotaleku margotu berri honetan, doktore jarri zuten hemen segurako herritarrek eta margolariek pilotaleku hau grisenama eder batekin eta pilotaleku margotu berri honetan gaurkoan jokatuko dira A2 pilotaren binakako txapelketa biei dagozkien partida bi aurrenekoa promozio mailako txapelketaren seigarren jardunaldiko izango da, non Leire Oskozek eta Janire Sotilek Aizane Ibarrola eta Naia Bertiz izango dituzten aurkari, bigarrena berriz lehen mailako txapelketako izango da eta bertan Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala izango ditugu batetik, eta Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi bestetik. Lehendabiziko partida honetan, promozio mailako honetan ari behar duten lau pilotariak azkenengo beroketa ariketak egiten ari dira. Lehendabizi euren datuak emango dizkizuegu azkar. Leire Oskoz lanztarra da eta 16 urte ditu. 15 urteko Janire Sotil larraundarrarekin, beteluarrarekin ari da bikotea osatzen. Eta haien aurka 15 urteko Aizane Ibarrola iruindarra eta 14 urteko Naia Bertiz Zumbildarra izango dira. Eta datu hauek emanda, promozio mailako txapelketaren sailkapena zertan den errepasa dezagun ahalik eta azkarren, jada pilotariak ondotxo berotuta eta onari hasiera emateko gertu dira eta sailkapen buru gaur taularik ezpadugu ere. Ibarrola eta Bertiz ditugu 3-3 irabazita eta 22 puntuko aberasarekin. Bigarren postuan ditugu 2-2rekin eta 56 puntuko aberasarekin Natale Aranburu eta Amaia Arrastia. Hirugarren berriz Oskoz eta Sotil. Bi partida jokatu, bat irabazi eta 9 puntuko aberasarekin eta bukatzeko laugarren, lautik bat ere gabe eta -49ko aberasarekin. Nagore Galeano eta Alejandra Perez ageri zaizkigu sailkapenaren azkenengo postuan, eta gaurkoan bigarrena lortzeko aukera Oskozek eta Sotilek eta lautik laugarrena irabazteko abagunea Ibarrolarentzat eta Bertizentzat, eta hauek esan da atzo ez genuen iritzi emaierik izan, komentario lanetan lagunik izan gaur bai, gaur bestelako lanak egokitu baitzaizkizu Jera Iturriaga, atzo galtzaz juriak eta elastiko urdina jantzita, gaur bestelako lanetan, gaur maitik komentario lanetan aritu behar. Egun hon, Jera? Egun hon nahi, bai, alaxe da ez, atzo lan zaiek izan gintun, gaur errexexio, baina, ea bi partidu politik usteko aukera daukeu, hoxe esan duzun bezala ez, berezi guretzalde lehen aldiz seguran eotea, pilotaleku hoxe, pintatu berri ontatik, eta ea gozatzeko aukera daukeu. Eta berriz ere seguran, berriz ere Goierrin, nola berrian izan ginen, okerrezpan naiz orain urrengo, eta gaur nola berriatik ez oso urruti, seguran, ea jaialdi eder batez gozatzeko xantza izaten dugun, egin dute jendearen zalearen aurreko aurkezpena. Lehendabiziko partida honetan hariko diren lau pilotariek eta jaialdia kontrolatzeko epaitzeko ardura izango duen Gipuzkoako Pilota Federazioko Josu Menbeltzu epaile jaunak, eta hemendik aurrera jada epaileari eta partida honetan hariko diren lau pilotariei dagokie. Josu Menbeltzuren txapak kolore urdina agertu duenez lehendabiziko sakea Leire Oskozek atera beharko du, balekoa baldin bada behintzat, lehendabiziko tantoa bat ere pilotakadarik jo beharri gabe deliberatu delako. Lehendabiziko sakean punpa ez dio behar bezala eragin pilotari Ibarrolak eta zuzenean saketiko falta egin du iruindarrak, bat eta huts markagailuan Oskoz eta Sotil aurretik eta Xelebre xamarra
bat ere pilotakadarik jo beharri gabe. Erabaki izan alendabiziko tantoa. Bai, normalen oso sakatzaiona da izanen, ikuste hor bote txiki xamarra indiola, ez dola eskun behar bezala sartu pilota, eta, bueno, falta izan dela. Azteko, bueno, konfiantzari behide eza seinaleiko bena, baina, bueno, ikusko du nola eragiten du partiduntzea. Eta partidaren bigarren tantoan, jada, 3 pilotakada jo dira. Ireki Oskozek, korrika bizi-bizian. Jaso Ibarrolak Oskozek atzera, eta gero Bertizek berak atzeraka etorri behar. Korrik eta presaka pilota jasotzeko aleginetan, baina pilota hori berriz ere pilotalekuaren grisean jartzerik ez, 2 eta huts, momentuz 2 tantoak. Oskozek eta Sotilek egin dituzte, euren aldera. Bai, bixi eman dio Leirek ez. Bi aurrelarik indar handiko aurrelarik die, indar bete-beten ematen dio pilotai, eta ikusi beharko da atzelarik nola moldatzen dien ez. Atzelarik batez horre pilota azpitik etortzen denen geixo sufritzen duen atzelari die, eta hortan eukiko duen ikuste gaur lan handina. Oskoz dator, sake ateratzera. Korrika txikian pilotari pumpa eragin, eta jarri du partida honetako 3. tantoa martxan, 6 ezkerrez Jaso, Bertizek txokoan deja da. Oskozek, Bipare eta Ibarrolak Jaso. Oskozek, Aitzanek atzera, eta korrika badator atzeraka. Janire Sotil, pilota jasotzera. Txokoan Ibarrolak, eta hor boterik ere ez du eginia. Pilotakada horrek, bat eta 2 tantoa urdinek egin dute, eta adierazgarria izan da. Aizane Ibarrolak besoa gorantz altxata egin duen keinua. Partidan sartzen hasi den seinale. Bai, askotan Nintendon jokaldie da ez, horre eskue pixkoa bilduta txosta bilatzen do, osongi menderatzen duen jokaldie da, eta beste behin osongi atea zaio ez. Bat eta 2 marka joan, atera du bere lehendabiziko sake balekoa Ibarrolak, eire zerantzun dio sakeari. Oskozek eta gero Ibarrolak atzera zafratu du pilota, 5 erditik Sotilek. Frontisean paratu du pilota, Ibarrolak atzera eta zabal alderan zapur bat, airez Jaso. Ura ere Sotilek, Ormabiko alegezarrean inolako efekturik gabe. Ibarrolak kantxerditik bildu. Oskozek aurrealdean utzi du pilota gero Aizanek eta Leirek atzera. Lauterditik Bertizek zabalera. Oskoz, zabal aldetik erdi aldera berriro pilota. Bertizek 3 erditik atzera, 4 eta 4 denetik ezkerrez Jaso eta pilotari. Eta eurei denbora eman. Altuera eman da. Bertizek atzera, Sotilek ezkerrez. Jaso, Ibarrolak atzera. Bizidoa pilota, Leire Oskoz sartuta airez, iritsi eginda. Pirika pilota hori Frontisera eta Ibarrolak deus egiterik ez. Tantoari segida emateko, 3 eta 1 markagailuan. Berriz ere, tanto erabaki duena, Leire Oskoz izan da. Bai, nik bereziki aipatuko nuke defentsan indun lana Leirek ez. Pilota oso zaieken du dizkio bere atzelariri, horra Izanek ongi atzeratu duen oitan, eta gero horrek aukera eman dio, moztuta tanto iteko ez, baina batez ere defentsan indun lana nik uste aipagarri izan dela. 3 eta 1 markagailuan, badator berriz ere, Lantzko pilotaria sakera, Leire Oskoz. Hoi bezala, pilotari bote txikiak erangin dizkio. Abiatu du, korrika lasterkalditxoa. Eta jarri du beste tanto bat martxan, 6 eta 4 denetik ezkerrez ahalegin du da Naia Bertiz sakea eramaten. Baina biziki zaila zen eta hori jasotzerik ez, Sumbildarrak, 4 eta 1. Bai, oso sake ona ez, hemen 6 erdi ingurun baztertutako pilota, atzelarintzat oso zaila dena. Eta hasiera hontan, bueno, Leire nik uste maila altun. Eta oso ongi hasi dela partidun, eta horrek, bueno, aldetxo hori ez, 3 tantoko aldetxo hori eman dioala kasu ondan Gorriri. Pasa dio pilota. Bertizek Oskozi, eta badator, hoi bezala, lasterkaldi tikian sake ateratzera. Nafarra, beste sake gaizto bat, hau atzeragotik jaso behar izan du, edo jasotzen saiatu behar izan du. Naia Bertizek, jasotzen saiatu da Naia Bertiz, eta azkenean eramaterik ez, 5 eta 1 jada bigarren tantoa saketik erabaki duena Leire Oskozek, Lantzko pilotariak alegia. Bai, 6 erdin berriz oso ongi baztertutako pilota izan da, asko sakatzen hasi da Leire, eta hor, bueno, Aizarentzat ere zaila da horra aurretik laguntzea, baina, bueno, igual laundu barko lioke pixkoa eta aire zaldunetan, bestela Leirek sakez mina hundien dezakelako. 5 eta 1 markagailuan, sakera ator berriz ere. Oskoz, atera du sakea.
Bost erditik Berdizek jaso. Leirek Zabalera, Aizaneri korrika egin arazten hain segur. Aizanek bildu. Ezker paretarik aurkitu gabe. Ordea. Eta orain Zafaraldi bat atzera. Bost eta 3 laurdenetik Sotilek eraman. Aizanek moztu berriz ere Txostaren bila, jaso. Sotilek eta txokoan utzi, oraingoan ireki, iritsiko da naia Bertiz, iritsi eta Zabaleratu, Sotamanoz Oskozek. Bildu, Ormabikoa. Ibarrolak zeinen ederra izan den. Iruindarrak lagadigun jokaldi hau. Ormabiko oso polita izan da, eta barruan izan den ezkero. Artistarik onenak sinatzeko moduko tantoa. Utzi du Ibarrolak, 2-5 markagailuan. Tanto zoragarri ez, Aizaneko hor biparetaz etzen bate erreixa, gaina, bueno, kontraerasoan indako jokaldi izan delako, eta bipareta bikain batekin tanto oso sona lortu du. Eta orain, sakeari etekinik, atera ote dieza joken, luze. Jarri du sakea 3 terditik boleaz. Moztu du pilotaren egaldia. Oskozek, efektu arraroa hartu du hor frontisean. Ibarrolaren pilotakadak, oraingoan gaiztotu egin dio. Aizanek Leireri, berriz ere moztu nahi, berriz ere Txosta bilatukura. Izan du hor, Ibarrolak, Bertizek jaso, Leirek zabaldu, bertantxe da. Aizanek atzera, 4 terditik jaso, Janire Sotilek. Aizanek berriz ere, 2 terditik atzera. 5 terditik Sotilek eskuinez jaso. Imintzioa. Aizanek eta Bertizek 3 terditik atzera. Leirek dezente atzetik sartu behar izan du. Pilota hori eramatera, 4 terditik luze. Bertizek eta Oskozek ostera ere atzera etorri behar. Nahiak eskatu eta kibeleratu bai, baina gehiagitxo loratu. Eta azkenean tantoa gorrien alde jausi da. 6-2 markagailuan. Ona zen eskatu duen pilotaka daura, baina gehiagitxo loratu du aukeran. Nik uste hor eskun kateatu intzaiola pilota ez, ematea joan den hortan gora joan zaio, eta bueno, momentuz partidu hona ikusten nahi gala esango nuke ez, aurrelarik oso arriskutsu daude, hor aurren hartzen duenen ikusten da abilezi berezi duela tanto ere bukatzeko, eta bueno, maila honen nahi diela pilotarik, momentu hontan gorrik duet artetxoa, eta ikusiko da hemendik aurra ze gertatzen den. Eta etenaldia eskatzea erabaki dute. Ibarrolak eta Bertizek aldea handiagotu ez dakien Ismael Oskoz Leireren aita dute botillero. Alabak eta Sotilek eta inoren adierazpenik entzun gabe jardungo dute. Antza denez, atxeden setera etorriko diren aldietan. Ibarrolak eta Bertizek zutitu dira atxeden setetik. Aizane eta Naia, eta azken uner arte itxaron nahi dute. Oskozek eta Sotilek, Josu Benbeltzu epaileak agindu die. Zutitu zitezen, eta berriz ere badatoz lanerako gogoz eta Antopolitak amaitzeko asmoz kantxara. Naia Bertizek pasadio pilota Leire Oskozi, eta apurka prestatzen hasi da Lanzarra sake ateratzeko. Bitardian jagia eta sakea luze jarria. Bertizek eraman. Bitarditik Oskozek Zabalaldera. Bertizek jaitsi. Naita jaitsi gainera, Txostaren bila, ireki egin du Leire Oskozek eta mantxoagatik abiatu bada ere, korrika saioan. Aizane pilota hori jasotzera, ez zerrere egiterik ez, 7-2 markagailuan, tanto polita utzi duena, berriz ere Oskozek. Bai, oso ongirekitako pilota izan da, ikusten da hemen kosta egiten dela Zabalera iristea, ez? Lurren desente frenatzen du zapatilek berak, eta bueno, horre nahikoa kostatzen da Zabalera horta iristea, hain zane, azkar moitu den arren, azkeneko pauso hori faltan, gelditu da eta Leiren aldetik bat antona. Gritxgama honek behar bada Donostiako Atano 3. pilotalekuan bezala zoru apur bat moteldu egiten du, baina kontrakantxan ibili egiten da pilota eta Aizaneri oso gutxi falta izan zaio hor jokaldi hori eramateko, baina ez du ez zerrere egiterik izan, beste tanto bat jokoan.
zeina aurrelarien arteko tikitaka bizia izaten ari den tantoko idaritza nagusi. Ibarrolak atzera eta Oskozek 5 eta erditik jasotzerik ez. 3 eta 7 markagailuan atzean jarri dago pilota ona Ibarrolak erantzunik gabe geratu dena. Hemen atze piso hundi hartzen du ere pilotak ez, Aizanek bixi-bixi eman dio atzea, eta nik uste, Janirek pausotxo bat atzea guainik egin beharko zula pilota hori eman nahi balin bazun ez, eta gaina etorri zaio pilota, ezin izan do onera eraman, eta Aizanek bizi-bizi lortutako tantoa. Ibarrola sakera, eragin dio punpa pilotari, eta atera du sakea, boleaz erantzun dio sakeari. Oskozek Ibarrolak zabaldu, Oskozek hankageldian bildu. Zabalaldetik Arrosko jaitsi, naia Bertizek, Oskozek eraman. Aizanek zer nahi egiteko aukera, atzera berriz ere, atzera. Eta oso atzera gainera, 5 erdik 6tik eraman Sotilek. Bertizek ezkerrez sartu behar izan du horazken unean esku zaldatuta, eta geroz hor Leire Oskozek eramate hutsa ez du aski ikusi, jokaldia egiten hasi ere eginda. Eta Txapazpira iban zaio, dejada saiakera hori. Uste baino geixio erori zaio pilota ez, ikuste berak ustezuna baino bote txikixegoa indiola, eta azkenen beragi sartu du beso hori, eta azkenen Txapazpira iban zaio. 4 eta 7, Ibarrola sakera. Erdi-erdikoa baina indarrean, eta ara noraino etorri behar izan duen Leirek jasotzeko, 6 erdiraino baina jaso, eta gero sake bueltan. Kantxa guztia zuen libre, aurrealdeari zegokionean behintzat, eta punpagoran dejada oso polita utzi du Ibarrolak zabalean. 5 eta 7 markagailuan apurka-apurka badatozkie Ibarrola eta Bertiz, Oskozi eta Sotile markagailuan. Azkenen ikusten da saketik arrisko daukala bi aurrelarik, bieke ongi sakatzen nahi diela, eta hortik bigarren jokaldi hortarako aukerak etortzen diela ez, goen bezala sakea oso sona izan da, eta saketik zuzenen ez badare bigarren pilotaka da aurren gelditzen zaioanen bi aurrelarik arrematatzaile bikainet die. 6 eta 7 markagailuan, Aizanek lortu duen lehendabiziko tantoa izan da sakearen bitartez, aurrez sakeak berak eman die tanto bat gorriei, falta egin baitu partidaren lehendabiziko tantoan Aizanek, oraingoan lehendabiziko tantoa eman die sakeak urdinei. Ibarrolak 6 eta 4 inguruan izatutako pilota gaizto bati esker, eraman egindu sakea doi-doi. Sotile gairez oraingoan Oskoz, atzera Bertizek tantoa lasaitzeko, azkar kokazedin egindu dio Ibarrolak Bertizi, pilota berari etorri zaiolako une batean, gaiztotu egin zaio, biziki gaiztotu gainera Bertizi, eta nahiak jasotzerik ez, 8 eta 6 markagailuan, eta berriz ere Leire Oskoz erabakigarri. Konturatu dien ikustere hemen 5 erdi 6 inguru onta piso hundi hartzen dula pilotak, eta zailtasunekin dabiltzela atzelarik altxatzeko ez, ezkerrakin pilota hoik, eta bike hor mine egiten nahi die, guain Leireke pilota aldatzea, erakido hasieran Leirek beste pilota bat atera du, azpitik gehiago ibiltzen dena, eta nik uste pilota horren bile da bilela berriz. Bat zenbakiduna den adierazi die epaileak 4 pilotariei, eta orain arteko lehendabiziko pilota aldaketa izan da hau, eta pilota hau aurretiaz behin ere ibili gabea izango da. Azpitik gehiago ibiltzen bide da, eta zer nolako ezaugarriak antzeman diezazkiok egun pilotari, azten nolako sakea, gaizto aurrekoen antzera, eta nahia pilota hori jaso ezin da geratu da. 9 eta 6 beraz markagailuan beste tanto bat gorriz ari direnentzat. Pisu asko hartzen du hemen atzen ez, eta azkenen atzelarik lan zaiek ditue, bi aurrelarik osongi sakatzen duelako eta sakatzaile bikainek dielako. 9 eta 6 azpitik aurrekoa baino pixka bat gehiago hiltzen da pilota hauiera zuk aipatu bezala, eta pilota honi aldik eta mozkin handiena atera nahi izango diote gorriek. Sake hau ere gaizto, 6 erditik bueltatu naia Bertizek, eta sake bueltan dejada eder batekin tantoa bukatzea lortu du Leire Oskozek. 10 eta 6 markagailuan
beste tanto polit bat, Leireren uztarako. Sake bikaina izan da beste behin, eramatek meritu handia zeuken, nahiak eramatea lortu du, baina bigarren pilotaka da hortan oso arriskutsu daude, ez? Guain ikusi da, Leirek zabalen indun deja da politi horrekin, ze gutxi behar duen aurrelarik bat antoa lortzeko. 10-6 markagailuan, Leire oskoz dator sakera. Hoi duen legez, pilotari bode txikiak eragin, eta jarri du beste tanto bat martxan, airez erantzun dio sakeari indartxu. Ibarrolak, Oskoz kantxa erdira, Ibarrolak bien tartera, Oskoz sartu da hor Sotili pilota txar bat kentzearen, eta gero jokaldia egiten hasi da Aizan Ibarrola, eta zuzenean lurrera joan zaio pilota. Bi pareta iten hasi da, osongi iten du normalen jokaldi hori, eta askotan iten duen jokaldi da, konfiantza asko dauke jokaldi hortan, baina guaingoan ez du eskun ongi sartu eta bera joan zaio. Oin momentu nik uste nahiko kritikoan sartu diela Urdine, gorrik beraiena oso ongiten nahi batez ere Leire gauzek eta ideiak oso argikin, eta ointxe da Urdine momentu pixkoa partiduri eusteko eta partidun sartuta saitzeko 11-6, zulotxo iriki du gorrik, Urdine barkatu eta gorrik bai, eta ikusko da mendik aurrea zuloari eusten dioan edo atzetik hurbiltzen zaizkioan. Eta apika orain arte musika jartzen eta aurkariak dantzarazten ari dena Leire bera da. Alaxe da, ez? Nik esango nuke partidu borobile egiten nahi dela, behar denen atzelariri asko laguntzen, eta aurren harrapatzen dunen, momentu oro oso ongi, ez? Pelota nahi duen tokin jartzen, oin bezala, ez? Oskozek atzera, aurrean etzai hor abagunerik zabaldu, baina atzean gaizto jarrizkero tantoa lortzeko aukera handiak daude hemen, eta hori egin du Leire Oskozek eta hartara lortu dute tantoa 12-6 markagailuan, eta berriz ere partida geratzea, partida etetea erabaki dute, Aizanek eta nahiak behar dute, eta hemendik aurrera etenalditik bueltan erreakzioa olatutxoa, txampatxoa beharko lukete. Eta lortu dezakea, ez? Nik uste, pilota berriz aldatzen badu eta Aizanek saketik ere asmatzen badu, berriz partidun sartzeko aukera ukiko lukeala. Momentu hontan gorrik nik oso sendo ikustetiot, atzetik janire berea ongiten, tortzen zaizkion pilota biei ongi erantzuten, eta batez ere nik Leiren partida ipatuko nuke, ez? Oso sendo, atzen asko atzeratuz pilota, atzelariri asko launduz, eta momentuz arrakalai gabeko bikotea osatzen nahi die. Eta momentuz oso azkardoa partida, 18 minutu baizik ez dira partida hasi denetik, eta da alde polita 6 tantorena hartu dute. Leirek eta Janirek, Botillero ere hurbildu zaie, Aizaneri eta nahiari, ez dakit zein izan den, Aizaneren aita behar bada. Aizaneren aita. Aizaneren aita badoa Zabala bera, ez dut uste berriz Armaietara igoko denik, bada ez bada. Baina, tira, gero bide luzexoa izango du Armaietatik kantxara, Alabari eta Alabaren lagunari aholkuak emateko, hor jarri da, lehen da biziko hilaran eserita Ibarrolaren aita, eta bien bitartean kantxan sake atera du, beste tanto bat jokoan ipintzeko. Leire Oskozek sakea bueltatu egin du, nahi Bertizek zer nahi egin dezake hor, txokoan dejada ona, baina txapara joan zaio. Txintxera joan zaio eta behar bada, hor txapan bada arazotxoren bat, ados pilotaren publizitate kartel hori askatzen ere hasi da, eta esango nuke pintura pusketa bat ere erori ote den, hemen pilotalekua esan duela hilabete gutxi margotu dutela, eta behar bada pilota arrastoren batek bertatik edo kantxaren tokinen batetik ies egitea ez tarritzeko izango. Bete-beten asmatu denik uste hor txapan behiko lona hori jartzen den iman horreri eman dio txapara joan denen, eta hori askatuta. Eta horrengoan sake gaiztoa Ibarrolak, eta zuzenean pilotaka da bakar batek eman die tantoa Bertizi eta biei. Ibarrola dator sakera, pilotari biterdian pumpa eragin, eta atera du gaizto, Leireri gorpuzera etorri zaio, baina pilotaka da jotzeko tartea izan du, baina ura ez da txapa gainera iritsi. 9 eta 12, eta askotan aipatu ohi duguna, partida
behar denunean geratzeak eta lasaitasun apur bat hartzeak zer nolako garrantzia izaten duen, lehen 12 eta 6 ziren aurretik eta jada tartearen erdia ekarri diete Ibarrolak eta Bertizek Oskozi eta Sotili 9 eta 12 jarri dira eta oso demora tarte laburrean. Bai, alaxe da ez, nik uste saketik biek mina hundi egiten nahi diela eta hor da hola pixkoa gakoa ez, asmatzen duenak batakada egiten duelako, pilotare ezberdine da, aldatzen du eta bere egin pilotakin mina egiten du eta atzelarik lanakin ez, hemen beti lantzaiek die 6 erdi inguru hontan errestatzeko eta aurrelarik, saiatu beharko du laguntzen ez. Bote txarra egin dio pilotari Ibarrolak, irristere egin du, aurreraka etorri berri izan duela gosak ateratzera, baina balekoa izan da, aurrelarien artean da pilota, Oskozek jokoa lasaitu nahi, eta jokoa atzera bideratu. Bertizek aurrean jarri eta atzera xamarredik, atzera antxetik. Oskozek sartu behar eta gero Ibarrolak txintxera bidali du pilota eta esango nuke lanak eman beharrote dituen txapan kokatuta dagoen Imanorrek. Lehen Leire bota du eta oraingoan txapan bete-betean jota. Ibarrolaren pilotakadak eroan du bera txapako Imana. Bai, punterik indabiltza ez, hortxe txapa bete-beten da, gaina indarra hundiz jotzen dion hortan. Hoxe, guantxe aizaneke, ongi etxitako pilota zen, baina txapara joan zaio, eta berriz esakea berreskuratu du eta ikusiko da berriz eta kadatxoa egiten duen gorrik, edo kontrara guaingoan eusteko habilidadea daukean. Hala eta guztiz zehaztasuna ez da bertan izan behar, bertazik gora baizik, pilotakadak balekoak izan behar baldin badira. Bai, alaxe da ez, batzutan oso tarte txikia izaten da goien edo txapan izan, eta azkeneko bitan txapan izan da. Sakez, lortu du gorrientzako 14garrena Leire Oskozek horre, espero baino atzerago, egin dio punpa sakeak nahiari eta azkenean pilota begien bistatik galdu du eta behar bezala jotzerik ez. Eta horregatik tantoa zuzenean saketik lortu dute Oskozek eta Sotilek. Leire dator sakera, korrika txikian oiduenez, atera du. Sakea bosteterditik ezkerrez, sartu da, nahia Bertiz, baina jasotzerik ez zuen misterio handiegirik, baina gainera etorri zaio pilota, azken undan. Bai, nik uste hor pixko eta aurrea gilartzen nahi dela, pausotxo bat atzea bota beharko lukela batez ere ezkerrezko luzatzeko aukera izateko ez, ezkerreko besoa osota luzatu gabe ematen nahi da pilotari, eta kakomotxen oso zaie da hortik oneraino ematea ez, indarrasko beharko lukelako iristeko. Aurreko 15an gauza berbera pasazaio eta oraingoan ere bai, bigarrenez segidan. Bai, oraingoan ikusten gaina, eramatekoa zela ez, pixkoat ongi jarri izan baliz, eskue eta besoa ongi luzatuta eskun sartzeko modukoa zela, baina ikusiko da hori ongi jartzea gakoa dela ez, orain hobeki jarri da eta eramateko aukera eukidun bezala. Oskozek atzera, nahia behartzera aurrekoan ongi kokatu da eta oraingoan ere bai Leire berriz ere atzera, ezpaitute ezer jakin nahi normala den moduan. Aizane Ibarrolari buruz, Aizane oso sartzailea da eta sartzen denean min handia egiten du hor gora joan zaio Janire Sotili eta epailea bera baino lehenago hartu da. Pilotaka da horrek hartu duen norabidea Aizane bera. Atzelarik deseroso xamar dabiltzela ikusten da ez, pisu asko hartzen duen pilotak, aurrelarik indarra hundiz ematen diola eta ezin jarriz atzelarik eta gero aurrelarik ere horren jakitun atzeare desentei diela kargatzen jokoa, aurreko jokoa aztuta eta mina egiten nahi diela ez. Erdiko sakea gaizto Aizanek, bosteterditik jaso behar. Leirek atzera berriz ere Aizanek eta atzera ere Gibelka Leirek etorri behar, pilota jasotzera. Bertizek lauterditik jaso eta gainean jarri altuera, pilotari altuera eman da. Leirek atzera kokatu esan dio. Ibarrolak Bertizi, zolan oinak finkatu eta behar bezala eman zezan pilotaka da horren kolpaketa, oraingoan asko gaiztotu zaio pilota hori. Ezker inguruan Sotili eta jasotzerik ez, 12 eta 15 eta apurka
lehen gertatu den bezalaxe, gerturatzen hasi zaizkie berriro Ibarrola eta Bertiz bigorriei. Bai, atzelarik urduri xamar ikusten ditut ez, azkenen, pisu haundi hartzen duen hortan, beraiek ere erantzunkizune badue, eta aurrelarik berriz, horren jakitun diela berriz atzera botaz ez, eta ikusiko du ze aurrelarik asmatzen duen gehien, da guain berrizea izan eta kadatxoa hartuta. Eta aurkarietako bat behartzen denean, eta preseski aurrelaria baldin bada, aurrelaria aurkaria, jokotik desaktibatzea lortzen badu, pilotarietako batek ikusten dugu, aurrean zulo nabarmena zabal daitekeela, eta zulo horiek aprobetxatzen, inork bezain hobeki daki. Aizan Ibarrolak eta orain ere pilota zabalduta, 3 pilotak adatan tantoa erabaki da, urdinen aldera. Bai, gero nik uste, igual ematen zula xeran, pilota gehioian entzula lurrek, eta ez zela inbesteateak ore lurretik, eta ikusten dena da, ematen zaionen atera iten dela, ez? Bizi xamarri biltzen dela lur hortan, eta horrek ere, zaitasune eraiten dio partiduri. Txokoan ez behar besteko doitasunez. Ibarrolak eta gero aurrean Zabalerako zein txokorako abaguneak izan zitzakeen eta Zabalera pilota bidalita tantoa lortu du Ibarrolak. 14 eta 15, lehen Leire bazen musika dantzarazten ziren aurkariei, orain Ibarrola ari da izaten urdinen gidaritza hartzen ari dena. Bai, guain asmatzen ez, horra aurren gelditu denetan jokaldi honak inez tantoa lortzen, baina batez tantoa saketik hasten du ez, horre sakerrematen oso ongiei dela, guain asmatu ez badore, eta momentu honetan berriz arriskutsu. Eta asmatzen ez den nunean, defentsarako gertu egon behar da, eta defentsa ona duela erakusten ari da gaurkoan. Aizan Ibarrola, zabaldu Oskozek eta Txapazpira joan zaio, 15 naberdin markagailuan eta partida ekartzea lortu dute harik eta berdindu duten arte, eta abantaia gora joan ez dadin behartzen mementoan erabaki dute partida etetea Oskozek eta Sotilek, Oskozek. Bai, nik uste behartzuela ez, horra aurretik markagailun tarte handikin ibili die, berriz esate hartu dunena izanek hurbiltzea lortu du, 15 berdindu arte, eta momentu honen gelditu du partidu ez. 22 ja gutxi falta da, gehien asmatzen dunak askouko doine, eta oso klabea da ez, momentu honetan partiduko tarte hau. 4. puntua lukete, 4 partidak irabazita. Ibarrolak eta Bertizek 3. litzateke Oskozentzat eta Sotilentzat. Lehengo astean Marta Gomezek Janirerekin batera lekun berrin jokatutako partida hura irabazterik ez baitzuten izan. Halere, tanto kopuru handi xamarrarekin galdu dituzte galdutako partidak. Bai, hortxe dau ez, momentu honetan 3 bikote ikusten die bi tokintzat, ez, esango genuke, eta oso garrantzitsua izango da, tanteo aldetik ere gaur nola gelditzen den, eta baita zeinek eramaten du puntu, ez, momentuz Barrola Bertiz hor 3 garaipenekin oso sendo ikusten den arren, atzekoak ere gertu dituzte, eta gaurkoak erakiko du pixkoat nola geldituko den sailkapen hori. Sake gaiztoa izanek, eta sakeari etekin handi atera hoi dio, eta hemen ikusi dugu zer nolako sarraskia eragin dezakeen alako sake zaiak paratzeak. 16 eta 15 aurretik jarri dira markagailuan Aizane eta Naia. Bai, berriz saketik asmatzen ez. Nik uste Leirek laundu beharko diola pixkoat partidu hasieran indun bezala sake zaiek entzen, eta asmatzen baldin badu beste aukeratxon bat eukiko du beraik tantoa egiteko. Atzera xamarrera etorri behar da Leire Oskoz sakeak jasotzera 5 erditik. Jaso du oraingoa eta alakoak jaso behar dituenean zulo handiegia geratzen da aurrelariaren jokaldiako txokoan zein Zabalean, eta piparetarekin berriz ere ederki bukatu du tantoa. Gainera hoxe, Zabaleko arrastoak jotzeko oso gutxi falta zula, Leire berak ere falta eskatu du ikusiz hoxe, justuko jokaldi izan dela, eta gainera pipareta eharra Aizanen eskutik. Sakea luze eta Zamarekin gainera 6 erditik bueltatu ahal izan duena Janire Sotilek, Ibarrolak moztu, Leirek jaso,
Ibarrola berriz ere pilota bajatu. Oskozek eraman, txokoan Luzesko. Aizanek, baina nik uste lehen pasazaio gauza bera, pasazaio orain ere Janireri oinak ez dituela behartzen tokian finkatu. Bai, hoxe da ez, oinak ongi jarri gabe zeuzken, horratzera pixko bat beste pauso bat inbeharra zeon ongi emateko pilotari eta oso gaine etor zaio pilota eta ezin izan do eraman. Ointxe Zulotxo 15 nahi jarri dienen sandu ez, gakoa izango zela nola ekiten zion partiduri eta 3 tantoko Zulotxo hau oso polite lortu due. Eta tantonetan gerta daitekeenaren arabera ez dakinik ez dut luketen berriz ere Leirek eta Janirek partida eteteko unea. 4 tantora jarri zaizkie, 19 eta 15 eta konturatzerako 22 asko gerturatzen hasi dira. Bai, alaxe da ez, eta Leire partidu hasieran aipatu duen bezala oso ongi aizela, guen pixko bat konfiantza gutxixokin ikusten dut ez. Ez da trebitzen hainbeste izaneri jokatzen eta saiatu denetan sorte gabe dabile. Eta hoxe, 19 eta 15 esan duzun bezala igual gelditzeko unea bazuen berriz markagailun badi joaztelako. Artegatzen hasi ere izango da behar bada Leire atzetik dira eta lan aski zaiak jartzen ari zaizkie gorriei bereziki Aizane Ibarrola eta gauzak alak tanto bira baino ez dute garaipena, sake hau ere gaiztoa. Leire saiatu da pilota txar bat kentzen atzelariari, Janireri, baina ez erregiterik ez lanzko pilotariak. Bai, asko haitz da asmatzen saketik ez, sake oro nahi duen tokin jartzen eta mine egiten saketik. Sake ateratzera Aizane Ibarrola, berriz ere gaizto eta Leireren gorputzera. Oskozek eraman, Ibarrolak txokoan utzi du Arroxamar, baina iristeko denbora eman dio, jasotzekoa ez. Oskozi 21 eta 15 joko praktikoa egiten ari da, bereziki Aizane. Bai, nik uste goingoan pilotaren norabide galdu indula ez, Leirek pixko bat Aizane erdibiden gelditu da, berak pilotan norabide hori galdu do eta konturatzeako baia botea inezuten. Eta hau izango da, Aizanek aterako duen azken sakea, baldin eta pilotaka da balekoa bada, 21 eta 15. Pilota zaleen txalo artean atera du Ibarrolak bere azken sakea, Oskozek jaso zabalera Aizanek, iritsi eginda Leire. Bertizek aurre aldera bideratu du jokoa, eta Oskozek atzera, Aizanek sartzeko aukerarik ez dezan eduki. Leire, berriz ere pilotari altuera eman, baina ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori. Ibarrolak ez du nahi bezala jaitsi, kantxa erdira dejada, Leire Oskozek. Ukabila altxa, amorrua erakutsi eta tantoa lortu dute. Gorriek 16 eta 21 behar zuten tantoa gorrizari direnek. Eta batez Leirek ez, berriz hasierako txampa hori hartzeko. Eta ikusko da guain pelota aldatuta berriz saketik mine itea lortzen duen. Eta bigarren pilotaka da etortzen zaiunene asmatzen duen ez, jokaldiekin. Eta aspaldiko partez materiala aldatzea erabaki dute Leirek eta Janirek, bestelako pilota bat behar dutelako, gorriek. Bai, nik uste guain arte erabilidun pilota dela, hasieratik berak atera duen pilota hori gustatzen zaio, eskun ongi sartzen zaio eta saketik bereziki mina handia egiten du ez. Eta gorriena da, lehengo gorriena, gorriek lehen atera duten pilota hura izango da, Josu Benbeltzuk adierazi dienaren arabera. 16 eta 21, hemendik aurrerako sake guztiak Leirek aterako ditu. Ez da ongi jarri pilota hartara, Naia Bertiz, baina jaso du Oskozek atzera, Naiak libre besoa luzatu eta pilota inarrosteko modua izan du hor. Leirek altuera eman dio pilotari eta atzean jarri. Bertizek kantxa erdira eta gauza bera eginda Oskozek atzera, aukerakoa Leirek. Txokoan lagana izan du hor, baina gainera etorri zaio azken unean, ezker paretatik. Ez baita bat ere irten pilotaka daura, eta kontua kontu, 22 eta 16, garaipena eta txapelketan lidertza sendotzeko aukera. Ibarrola Bertiz bikotearentzat 4-4 jarriko direlako sailkapenean. Goiko koskan inor atzetik ez da raiela, eta
garaipena lortuta pozik izango dira Naia eta Aizane. Bai, gaina, gaurkoan egoera zaiei aurrein behar izan dioa, ez? Partidu erdira artean ikuste gorriko songia izela, tartetxoa ere bazuela markagailun, eta gero hortik aurrea berriz Aizanek sake hartuta mine indula, eta azkenen buelta ematea lortu dula, eta 25-6, oso sendor lidergoan. Jokatu dituen partidu guztik irabazita, eta hori ikusita, nik uste lehen bi postuetatik ateratzeko zaila izanen dela hortik ateratzea, eta finalerako hankaterdi behintzat finalen daukala ez. Gogoratu behar dugu, finala aipatuta hemen ez dela final erdirik eta kanporaketarik, bi bikote geratuko dira zuzenean kanpoan eta bi bikote horiek kenduta beste biak izango dira Antzuolan hauteskunde egunean apirilaren 21 izango den final hartan, eta beraz hemendik aurrera puntuak pilatzea eta bereziki aurreneko bi postuetan egotea garrantzitsua izango da. Partida honekikoak bukatu aurretik errepasa ditzagun azkar lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak, estatistikak. Leire Oskozek galdutako 3 pilota izan ditu eta honako tantoak amaitzea lortu du. Atzean 3, Airez 1, Sakez 5, Irekita 1 eta Dejadaz 2. Janire Sotilek egindakorik ez du izan, galdutako 1 bai ordea. Aizane Ibarrolak berriz, egindako gehien izan duena Aizane bere izan da, eta galdutako gutxien izan duena ere bai, galdutako pilota bakarra. Pilota 2 barka, bata jokoan eta bestea Saketik, eta egindakoetan tanto kopuru eder batekin joango da Iruñeraino. Dejadaz 3, Biparetaz 2, atzera 1, Sakez 6, bien tartera 1, Irekita 1 eta txokoan ere beste 2, eta Naia Bertizek galdutako 2 pilota eta egindakorik bat ere gabe amaitu du partida. Hori guztia 35 minutu eta 7 segundoan gertatu da, eta azkenerako garaipena 22 eta 16 lortu dute Aizane Ibarrolak eta Naia Bertizek Leire Oskozen eta Janire Eskotilen aurka. Txapelketa honetan lortu duten 4. puntua izan da Aizanerentzat eta Naiarentzat, eta lehen aipatu dugun bezala lidertza sendotuta joango dira Nafarroa aldera gaurko lehen partidaren bi irabazleak, eta hemen bereziki azken bi postuetatik ihes egitea ez baita beste kanporaketarik lehen aipatu dugun moduan. Bai, nik uste, Ibarrola Bertiz bikotea aurreko postuetatik kentzea zaila izanen dela, eta jokoan, hor bita 3. postun dauden momentu honetan daudenak lanak eukituela, hoxe ez, 2. postu hori erdiesteko, eta hoxe Aranburu Arrastia eta Oskoz eta Sotilen arten jokatuko da 2. tarte hori, eta ikusiko da zeinek lortzen duen finala handi hortara saikatzea. Eta hemendik aurrera Pelika 2. eta 3. postuetarako egongo da, hain segur Aranburu Arrastia eta Oskoz Sotil bikoteen artean. Bai, nik uste baietz ez, ikusi da sendotasun handia Ibarrola eta Bertizen aldetik, eta nik uste lehen postu hori zaila honen dela, baina bita 3. hauainik jokoan, eta emozioango da bukaera arte, finalera zein salkatzen den ikusteko. Txapelketa hartako urrengo partida Barikuan jokatuko da Zaldibian, baina kombinazioa zein izango den emanaldia bukatu aurretik aipatuko dizuegu geroxeago, eta jada promozio mailako txapelketarekiko lanak amaituta gaurko jaialdiak izango duen 2. partidan sartuko gara bete-betean. 2. hau maila nagusiko txapelketari dagokiona izango da. Atzoa Goitzen 18. jardunaldiko partida jokatu zen, eta gaur hemen seguran 19. jardunaldiko partida jokatuko da. Bertan Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala hariko dira elastiko gorriarekin eta aurkari elastiko urdinarekin. Andre Aldaregia eta Olatz Ruizen Larramendi izango dituzte. Sailkapena zertan den geroago errepasatuko dugu. Partidari hasiera eman aurretik orain berozeko tartea hartu behar baitute 4 pilotariek, eta partida hasteko gertu direnean itzuliko garagu komentario gune honetatik partida kontatzera eta sailkapenak zertan diren birpasatzera. Aurrena beroketariketak egiten utziko diegu esan bezala 4 pilotariei, eta beranduago etorriko garagu komentario lanak berrekiteko prest. Gorriz Zabaleta eta Zabala, urdinez Aldaregia eta Ruize Larramendi. Hauxe izango da segurako jaialdi honek izango duen 2. partida maila nagusiko 19. jardunaldiari dagokiona. Polita izango den esperantzan, laster izango dugu partida honek zer da maigun kontatzeko aukera, eta zuek baita ikusteko ere YouTubeko kanalaren beste aldean
jarraituko bazenute. Bere alagara beraz, bigarren partida honekin, segurako baratze pilotalekutik.
Segurako baratze pilotalekuko emanaldiari jarraipena emateko gertu gara bueltan. Bigarren partida honetan maila nagusiko 19. Jardunaldiko partida jokatuko dute Zabala eta Aldaregia Ruiz de Larramendi bikoteek, baina partidaren kontaketan sartu aitzin, errepasa dezagun sailkapenaren taula, hortxe da taula ikusteko moduan. Atzo sendotu zuten lidertza Barrokalek eta Agirrek, 8tik 6 dituzte eta 34 puntu positibo tanto kopuruaren aberasaren zakuan. Bigarren postuan dira Goiuri eta Irati, eta hauek ere atzo Naroa eta Maili jarri ziren bezala jartzeko aukerarekin izango dira, 8tik 6rekin alegia. Hau momentuz 7tik 5 dituzte eta 23 puntu aberasaren zakuan. Hirugarren postuan dira Ruiz de Infante eta Leire Galeano, 7tik 4rekin eta 20 puntuko aberasarekin. Laugarren Iturriaga eta Orbegozo 6tik 4rekin eta 12 punturekin. Bosgarren Arrieta eta Zabala 6tik 3rekin eta 17ko aberasarekin. Seigarren Aldaregia eta Ruiz de Larramendi 6tik 3rekin eta -16ko aberasarekin. Eta zazpigarren Borrokagune askizailean eta lan nekezekin Etxekolonia eta Mendiburu 8tik 1 ere punturik gabe. Eta 90 puntu negatiboko tanto kopuruarekin. Eta hemen bi Borrokagune aski ezberdin eta gurariak ere oso ezberdinak, batzuek aurrerako jartzea helburu, lehen postura heltzeko ametsarekin, eta beste batzuk berriz atzealdetik goialdera jauzia emateko nahiarekin, Jera. Bai, alaxe da ez, atzo Naroak eta Mailik lidergotza sendotu zuen, oso sendo daudela berriz berretxiz, eta Goiurik eta ere gaur iraziezke hortxe bigarren postun jarreko lieke, edo aberaxea behidatu beharko litzeke ikusteko lehenengo bigarren postun gelditzen dien. Eta gero urdinen kasu garrantzitsue puntu elortzea ez, hor 3. postu hortarako lehia bizi-bizi da momentu hontan. Eta urdinek beharko lukeare puntutxo hau lehia hortan sartzeko ez, orduan garrantzitsue partidue bibikotentzat, eta ikusko du zeinek egiten duen partidu be, eta zeinek lortzen duen garaipena. Eta ara zer dinen gauzak, Andrearen kamiseta bitan ikusten dut. Iratik Andrearen kamiseta baitara masoinean, berari aztuko zitzaion seguruen egetxean. Bai, batzutan gure konfunditzen gaez, hainbeste partidu dienen gorri urdin, normalen egia da askotan bi kamisetak ekarrita etortzen gala, gaurkoan Iratik ez dokarri, baina zorionez, Andrea beti preste hoten da, eta gaur bi Aldaregia izenak ikusodatik, hoxe, Zabaleta eta Zabala eiko di jokoan, eta guain, politi ere bai ez, pilota eskolako pilotari guzti, jarriko die pilotarikin argazkitxo bat ateratzeko. Gaurko jaialdian ez da izan ados pilotaren eskolako neska txikien partidarik, neska txikiak bai adosekoak eta baita Gipuzkoako beste gainontzeko klub guztietakoak Donostian dira, gaurkoan baitute neska pilotarien pilota topaketa, baina hemen badira mutiko eta neskatiko aski gazteak eta korrikarako gogoz daudenak hortxe jarriko baitira. Jaialdian parte hartu behar duten, partida nagusi honetan parte hartu behar duten bi bikoteekin, eta baita lehendabiziko partidan aritu diren lau pilotariekin ere, guztiak jarri dira argazkirako. Argazki polite ez, azkenen ikusten da, pilota eskolare bizi-bizi daukela hemen, eskamutiko asko, pilota eskolan, eta ikusten da, etorkizun ere badaola, eta hori beti berri pozgarria da. Izango zen iragana, oraina ere bada, eta hauek guztiek jarraitu beharra dute, etorkizunik ere izango da hemen, ondo bidean. Bai, azkenen lan asko inbarra da pilota eskolatan pilotarik fintzen joateko eta pilotari asko ateratzeko, eta ikusten da hemen arrobie badaola, eta berri pozgarrie. Eta guztiak ere aski kontent eta pozik argazkirako jarrita, eta argazki atera eta berehala Armaietara bigarren partida honetaz gozatzera. Pilotariak badu pilotarekiko zaletasuna, eta are handiagoa gazteen artean.
Bai, alaxe da ez, eta bueno, guain arte askotan gizonezkoak izan dien bezala erreferente gaur hemen honez eta emakumezkoak erreferente izan ez, nik uste aukera politie emakumezkoen pilotakin gozatzeko, eta alaxe da. Eta emakumezkoen pilotaren bide gozagarriak aurrera jarraitzen duen urte luzean poztuko baikinateke. Hala izango balitz eta huraxe gertatuko balitz. Kontua hemen hasi da partida, bat eta huts jarri dira aurretik Goiuriren sake gaizto bati esker. Zabaleta eta Aldaregiaren kamisetarekin diharduen Zabala. Eta gaurkoan sakatzaile bereziki fina eta abila da Goiuri, eta alde hartatik tanto sorta eder bat bukatuta joan nahi izango du Leitzara etxera. Bai, alaxe da ez, sakatzaile bikaine dela badakiu, eta bueno, aurreneko alaxe izan da. Bigarren tantoa jokoan eta era berean baita partidako lehendabiziko piloteoa ere. Iratik atzera, Doidoi libratu du. Ezker paretan. Ezkerreko txapa, oraingoan ere luze. Hau askoz garbiago. Olatzek ere bai. Eta lauterritik Goiurik atzera. Gaurkoan lana izango dute gorriek Olatzen palankarekin. Aginte makila atzelarien artean berezikin ikuste Olatzengan egongo delako gaurkoan. Bai, pilota eskun sartzen duen asko luzatzen duen pilotarie da, golpe berezi edun pilotarie, eta bueno, guain bezala ematen dionen, ikusten da ez, pilota zazpingurura tortzen dela eta askotan pasatzen da agintzea. Biterditik 6 eta 4 denera, Zabalak bueltatu eta oraingoan Zabalak altuera eman nahi pilotari. Ezkerrez sartzera behartu du Olatz iratik, baina ederki asko jaso du. Aldaregiak atzera, Keinu Goiurik. Espero baino motzago geratu zaio pilota hori Zabalari eta bueltatzerik ez, bana markagailuan. Bai, alaxe da ez, Keinu hona zen iratik aprobetxatzeko, baina uste baino motzisego gelditu zaio eta bera joan zaio. Eta pilotatik hurbiltzen eta jotzeko prest, baina adierazi dugun moduan, espero baino laburxiago geratu zaio pilota berria antza. Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik kantxara ateratzea deliberatu dutena. Bai, normalen... Andreak aterako duen lehendabiziko osakea, esan jera. Bai, normalen Olatzeri pilota oso bizie gustatzen zaio, berak dun indar hori aprobetxatzeko pilota. Eta bestea, azpitik ibiltzen zena, nik uste ez dela desegoki ere Olatzen tzat, azpitik ematen dionen mina hundi egiten du, hau bizixegoa da. Baina lurren gutxi ibiltzen dena, eta nik uste irati honekin ia hobekin moldatuko dela aurreko pilotakin baino. Aldaregiak erdira luze, Zabaletak ezker paretan antzgerturatu du, lauterditik, hankageldian jaso. Ruiz de Larramendik, ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori, eta nahi baino laburxiago geratu zaio Goiuriri. Zabalak pilotari altuera eman eta Zabaletik sartzea ekarri dio horrek Andreari. Bipareta asko zabaleratua Goiurik, Andreak bildu alere, txostaren bila joan da baina ez du aurkitu, eta gero txokoan ederki irakurri du zabaldu zaien zuloa Goiurik eta dejada eginda, tantoa bukatzea lortu du Leitzar gazteak, 2-1. Bai, artista da hor aurren ez, oso aurren uzten bazaio pilota nahi eran bukatzen do, guaina azken momentu arte golpea gordeta bukaeran dejada bikaine txokoan eta tanto ona ikusi du. 14 urte ditu Goiurik, beira da, txapelketa bietan, txapelketa nagusi honetan pilotaririk gazteena, baina gaztea izanagatik ere ikusten zaio posturak, jarrerak eta errematerako uneak eta kolpaketak ongi ikasita etorri dela Leitzako aurrera pilota eskolatik. Bai, alaxe da ez, abilezi berezi dauke hor aurren errematen, dejadan bereziki, eta oso arriskutsu da hor aurren uzten bazaio. 15 urte ditu Goiurik eta batzuetan aipatu dugun moduan Leitzatik etorri da bertara segurara, Irati Zabalak 22 urte ditu eta Lizartzarra da, eta aurkarietako bat zaharragoa dute, nagusiagoa. Andre Aldaregia 30 urteko latasarra da eta Zabalak baino urte bete gutxiago du. Olatz Ruiz de Larramendik 21 urte ditu eta Olatz Zeulatetik etorri da ona segurara. Bipareta kanpora joan zaio Andreari eta tantoa hortaz gorriek lortu dute 3-1.
Bai, ona botadun bipareta ongi botatakoa zen, baina bueno, hor Zabalen txapara joan zaio eta tantoa Gorrin alde. Goiuri sakera. Horrika txikian etorri da. Sake ateratzera eta gaizto jarri du boste terditik azkerrez. Jaso eta gainera altuera, pilotari altuera. Jarri Olatzek eta horrengoan Gibelera Zafraldia, seitik ez dinekarri Iratizabalak. 2 eta 3 markagailuan hori egin beharko du. Olatzek atzean agindu eta Andreari aurrean aukerak sorrarazi. Bai, guain jodun pilotaka da oso zona izan da, eta hor 6 kuadrora arte bikain lortu duen pilotaka da hori oso zona ez. Eta kexu zen Iratizabala, baina horre zintziteken ez erregin. Ez, meritu handiz lortako tantoa izan da, eramateko aukera beti dago, baina oso zai ezen. Beste tanto bat jarri du jokoan Andreak, erdiko sakea, honetan ere larri jaso du. Iratizabalak Olatzek atzera, 6 eta 4 denetik jaso bai, baina baita pilota gehiegi loratu ere. Zabalak 3 markagailuan eta berriz ere atzean Olatz nagusi. Bai, oso fuerte hasi da, asko maten pilotari, ikusiko da, partidu aurrera joan ala golpe bixi horrekin saitu dezaken, baina 2 pilotaka da bikain ez, 2 tanto eta 2 pilotaka da bikain. Irunako berdink eta utxiko duen tantoa, jarri berri du martxan Andrea Aldaregi Alatasarrak. Zabalak jaso, Olatzi utzi dio pilota erdikoa, baina indarrean eta gorpuzera bideratua. Zabalak ekarri, Aldaregiak aukerako izan dezake hor, luze jarri du. Txokoan barrena, Goiurik zabaldu. Olatz Ruiz de Larramendik, 3 terditik atzera, 5 terditik eraman. Zabalak eta 2 terditik beste Zafraldi bat. 5 terditzeira, Olatzek. Zabalak jaso eta Olatz hor 2 terditik pilota bajatzen jaisten saiatu da. Eta saiatu ez hasi ere. Zeregin horretan hasi da pilota jaisten, baina txapazpira joan zaio. 4 eta 3 Gorriak aurretik. Bai, aukera hona zeukenez, azkenen asko ematen nahi den hortan tarteka pixko bat aldatzeare zuloa iteko raurren, mozture oso ongiten da biparetare bai, nik uste ongi indako autu ezela pixkoa jokaldi hori aldatzea, baina kasu honetan azpira joan zaio, txapazpira joan zaio. Sake gaiztoa jarri du, 6 terdi ingurura. Zabaletak Olatzek eraman eta oraingoan atzetik aurre alderago. Korrika egin arazi dio Olatzi aldere, hanka bizkorrak eta zoliak dauzka. Eulatearrak eta ez da errazamiltzen den horietarikoa, beraz. Ruiz de Larramendi nekatzea kosta behar zaie aurkariei. Goiuri, atzera xamarretik lan egin behar. Orain honetan Andreak eraman, Zabaletak atzera, bolea Olatzek jaso. Aukerakoa izan du hor Goiurik, Zabalera, Andreak jaso, Ormabikoa Goiurik, bertan da alere Andrea beste Ormabiko batekin erantzun dio jokaldi horri, eta kantxaren erditik Zabalaldera dejada egiten saiatu da Goiuri, baina ez zaio hori nahi bezala irten, 4 markagailua beraz. Bai, nik uste, horrongi moitu dula pilota Goiurik, Andreak defensa lan ona indula, hor moztutare pixkoat indarrez eman dio hankatara Goiuriri, eta Zabalen indako dejada hori txapazpira joan zen. Zabalak pasadio pilota Aldaregiari, eta badator Andrea sake ateratzera, pilotari pumpa eragin, eta beste tanto bat jarri zaigu martxan. Zabalak eragozpenik eta problemari gabe erantzun dio sakeari, eta 3 terditik atzera, 6 eta 4 denera. Olatzek pilota Inarrosi, Andreak moztu, bertan da Goiuri, erantzutearekin bakarrik konformatu da hor Leitzarra, gorputzera Goiurik Andreari, baina nola edo ala atera egin du, Iratik moztu, eskuinez Olatzek atzera, eta Goiurik etorri behar atzelari lanetara. Eraman, atzealdia zaintzeko eskatu dio Zabaletari, eta horrez diote elkarri kasu handi egirik egin Gorriek, eta azkenean pilota jaisten saiatu den hartan kantoa Gorrien alde txapazpira bidali baitu Andre Aldaregi, 5 eta 4. Nik uste horre hankak ez egula ongi jarri ez, pixkoat irristin diola, eta azkeneko, apoio hori jarri gabe zeukela
lurren eta horregatik bera joan zaiola, ez? 5-4 markagailuan atera du sakea Goiuri Zabaletak, ezker paretara Gaizto, 6-4 denetik, ezin eraman. Olatz Ruiz de Larramendik, 6-4, sakatzaile ona da Goiuri, eta hau izan da, bigarrenez saketik bukatu duen tantoa. Bai, saketik ongi sakatzen hasi da, aurrenekoan lortu do, guaine, bueno, sake ona motzen atera eta hor pixkoak eixo kostatzen zaio Olatzeri, azkenen gerri esartu beharreko sakek dielako, eta guaine sake ona Goiurin eskut. Zabaleta sakera, pilotari botea eragin, eta aurkariak nasteko Zabalera. Ia Laura etorri behar izan du Andreak, eta gero toki egokia hartzea kantxan kosta egiten da, baina eskura utzi dio pilotaka da. Goiurik Andreari, aldaregiak atzera, Sotamanoz. Iratik, moztu du pilotaren egaldia, Olatzek gibelera, 5-erditik Iratik eraman, eta pilota Zabaleratu eta Olatzik horrik egin arazi. Jaitsi, Eulatearrak, txokoan Leitzarrak, Latasarrak kantxa erdi aldera ireki. Goiurik atzera, airez, Olatzek defentsa lan ona. Moztu, pientartera, pilota jaitsita, Zabalak, Goiurik Zabaleratu, Andreak Sotamanoz ekarri, berriz ere atzera, eta indartxu Goiurik, Olatzek jaso, eta Goiuri hor bote lasterrean, pilota irekitzen zabaltzen saiatu da, baina txapazpira joan zaio, hankageldirik egin du jokaldia, eta hankageldian egiten diren jokaldiak besteak baino zailtxeagoak izaten dira. Bai, tanto gorra batez urdinentzat defentsalanen ibili behar izan duelako, Goiurik ongi moitu duelako pilota, baina hor bukatzeko zeuken pilota hortan, txapazpira, ez? Momentuz, errematen gehiegi asmatu gabe dabil Goiuri, eta horregatik nik uste, urdine partidun sartuta, eta momentu honetan 6-5 atzetik badare. Bestela esan da, 5-6 markagailuan aurretik Zabaleta eta Zabala, baina pilotan tanto egiten duen azkenaren kopurua aipatu hoi denez, 5 aldaregiak eta Ruiz de Larramendik, 6 Zabaletak eta Zabalak, beste tanto bat jokoan, 5-erditik pisua zuen pilota jaso, Iratik bien tartera jaitsi, Ruiz de Larramendik eta Zabaleta behartu, aldaregiak moztu, Zabaletak atzera, Ruiz de Larramendik 4-erditik luze jarri du, Goiurik sartzerik ez eta Iratik atzera, 3-erditik pilota 5ean jarri, eraman ezkerrez Olatzek, 3-erditik Zabalera, Andrea bere tokitik ateratzera, Goiurik, Andreak bildu, Zabalera, atzera ere Goiurik, honako hau ere bildu du, Andreak, Goiurik Zabalera, Andreak ura ere bildu, Olatzek ireki, gehiagitxo, ordea 7-5, defentsaren poderioz eta Goiuriren erasorako aukeren ondoren, tantoa gorriek lortu dute. Bai, nik uste horre defentsatik erasora pasa naizula eman indio eta ongi Zabaleratu, baina indar gehiegikin eman dion hortan Zabalera joan da, eta hor Zabalen txarra izan da, ez? Animo oiua, Zabalak Zabaletari, benga, aupa, eta erdi-erdiko sakea, atera du Goiurik. Olatzek eraman, Goiurik txokoan, goitasun handia egiri gabe, oraingoan bien tartera moztu, eta Olatzek atzeratu. Andreak ez du sartzerik izan, Olatzek jaitsi, Goiurik eraman, Andreak ireki, eraman, Iratik, txokora Andreak eta airez pilota oso zaila zen hori jasotzeko eta jasotzeaz batera jokaldia egiten ere hasi da Zabaleta, baina tantorik egiterik ez, 6-7 eta pilota aldatu dute oraingoan Andreak eta Olatzek. Bai, nik uste tanto oso politia ikusi dula, ez, erasoan eta defentsan ongi lau pilotarik, gero, bukatu nahi izan do gantxo eder horrekin kontra erasoan, eta gutxigatik, ez, txapara joan zaio, bestela, txalotzeko moduko jokaldia izan entzun. Sakea ez du jaso Irati Zabalak eta oso gaizto jarri du, ongi sakatzen ari da, eta bereziki Andrea sakeari etekinik handiena ateratzen dion pilotarietako bat, baina gaurkoan aurrekoan bezala
sake honak ateratzen hasi da. Bai, asko arrotzen do pilota saken, baina bueno, arrimatzea esmatzen donen emine egiten du, ez? Ezker paretan ongi sartzen dulako, eta ez die pilotak erreixak eramateko, Oin 6 erdi hortan ikusi da, ez? Zai ezela eraman dunarren justu. Andreak moztu, Goiurik eramaterik ez, hor biparetarekin bere burua saldu baizik ez du egin. Zabal eta Leitzarrak eta gero biziki gaiztotu zaizkie gauzak gorriei. Eta konturatzerako Ormaizteiko txakurraren egin dute. Andreak eta Olatzek harrapatu eta gainditu, harrapatu eta pasatu. Ibilian, tanto bat ez aurretik jarri baitira markagailuan. Bai, nik uste, momentu zurdinek nik ongi ikusten ditut, ez? Olatzatzetik sendo eta Andrea ere defentsan eta erasoan daukenen, asmatzen bai. Bixi biliz pilota. Eta, bete-beteko partidu ikusten nahi ga, berdintasun handikoa, eta ikusko du mendik aurrea nola jarraitzen du. 2 erditik, 5 erdi 6, Zafarraldi ikaragarria Olatzek. Zabalak bueltatu beste bat. Atzeragotik oraingoan, 3-tik 5, atzeragotik laburrago. Jarri du pilota, 3 erditik luze. Oiduen bezala. Zabala pilotak eramaten baino ez da ari. Eta oso urruntzen hor pilota jaisteko. Olatz, Ruizte, Larramendi. Hanka geldian zen gainera. Eta ez du behar bezala pilota jo. Eta aurrekoan gertatu zaion legez, hau ere lurrera joan zaio zuzenean. Hortantxe esango nukai dela okerrenez, ematen, ikaragarrik ematen nahi da pilotai, baina jesteko hortan ez da asmatzen nahi ez. Normalen oso ongi jesten do pilota, baina ez da pilotara ongi jartzen nahi jokaldi hori ikeko. Eta momentuz hortxe dauke utxuneik nabarmenena. Sake laburragoa orain, txokoan arroxko utzi du Goiurik, baina ez da heldu. Olatz, Ruizte, Larramendi, 9 eta 8 eta eskuin besoa. Goran saltxadu hor Goiurik, zerbait badu antza. Ez da bilelako akaso oso gustura jokatzen ariko. Bai, nik uste zabilela eskun nahi bezala sartzen, ez? Guain, arroxa marru utzi do, eta, uste Olatzek iristeko moduko pilota zula, baina eskun nahiko gozaik gaitz ikusten da momentu batzutan Goiuri, eta nik uste horren kexu adierazten dula. Hau ere sake laburra, Olatzek makurtu behar baina jaso, Goiurik sartzerik ez, eta 3-tik Zabal aldera. Andreak 3 eta 4 denetik sartu behar. Pilotari altuera eman, baina hori ez da nahikoa izan. Goiuri aire sarretze din eta gero txokoan Andreari bidea zabalik utzi diote aurkariek. Eta toki hartan txokoan deja de egiteko aukera. Era perfektuan baliatu du Latasarrak. Bederatzina. Andrea oso sendo ikusten dute, ez? Defentsan eta erasoan gauzek argi eta oso ongi sartu dela partidura. Eta momentuz lau pilotarik ongi aidiela esango genuke. Sake hau besteak baino laburrago Andreak, baina gaizto jarri dio Zabalari. Kontra kantxatik bildu, baina asko zabaleratu da pilota, asko erdiratu da pilota hori. Olatzek bildu, Zabaletak ez du nahi bezala jarri, Olatzek makurtu eta jaso. Aukerakoa Goiurik jaitsi. Andreak eraman eta ireki. Erditik Zabalera jokaldia. Goiurik, Andreak eraman. Txoko barrena luze. Zabaletak baina eskuan pilota behar bezala sartu gabe orain ere. Beso biak altxa ditu gora. Eta ez da libreari. Ez da tentsiotik libratu. Orain arte, Goiuri. Egiten ari den keinuek hori erakusten dute eta. 3-tik Olatzek. Pien tartera luze, badara makarga pilota horrek, alere arazorik gabe moldatu da pilota jasotzeko. Irati Zabala luze jarri du, txokoan barrena aldaregiak eta baita horren ondoren Goiurik ere, Olatzek Zabaleratu, txokoan dejada Goiurik oso urrunetik. Andreak altxatu eta Goiurik moztu. Gaizto jarri dio Andreari baina atera. Txokoa libre zen baina ez du behar bezala pilota jo. Irati Zabalak, 10 eta 9 jarri dira aurretik. Andrea eta Olatz eta lan polita egiten ari da bereziki Andrea. Aurrealde horretan jokoan hasten eta saltxa partidari ez hartzen. Bai, nik epatuko nuke Andrean partidu ez. Batez
iskin guztik tapatzen nahi da, eta nik uste Goiurik ez zulo hondik ez dola ikusten momentu honetan, saiatzen nahi da, urrutitik deja da bota, ze zabalduz, baino, bueno, Andrea daun bezala defensan zai edare bera itantoa sartzea, horrutxunik ez duelako ikusten, olatzatzean oso ondo, eta momentuz 10 eta 9 aurretik, eta bikote urdine gauzek oso ongiten esango nuke ez. Eta Eulate harrak erabaki du partida geratzea eta atxeden setera etortzea, gogordoa partida, tanto batzu jokatu dira, baina 20 minutu eta laurden bat dira, partidari hasiera eman zaionetik eta behar bada Uspo ere betexia ikusten zaio Olatzi, partida intentsitate aldetik nahiko mugitua eta bizia doalako. Bai, eta atzetik asko ematen nahi zaio, ez? Azkenen pilotakada bakoitzen hainbeste ematen zaionen gorputzere ustu egiten da, eta garrantzitsu izango dare fisikoki hemendik aurrera nola erantzuten duen. Momentuz bikote urdine ongi aidelako, baina baliteke fisikoak pixkoat erasanten badio pixkoat jestea maila hori, eta ikusko da gorrik hori aprobetxatzen duen, edo urdine kontrara berdin jarraitzeko gaitasune baduen. San Sebastian egunez, urtarrilaren 20an Irurtzunen ikusi genuen bereziki sufritu egin zuela Olatzek Uspo aldetik, baina hor hotza izan zen, horren eragile nagusia gaurkoan nekea eta partidaren gogortasuna izango da, horren kausa. Bai, azkenen, tentsioa, nekea, pilotari eman behar hori eta garaipenerako grin horrek, neke hori estra hori sortzen du, ikusiko du, hemendik aurrea nola erantzuten du. Zutitu dira lau pilotariak atxeden aldirik eta berriz ere beste tanto bat jokoan, zirrizta zaila jaso du Andreak eta gero Goiurik atzera eta indartxu, boste terdiseitik eraman Olatzek, txokoan Goiurik, baina txapazpira ez dabil eroso, ez dabil gaur eroso, airez eta aurreko joko alai hartan ez dabil ark nahi bezala jokatzen. Baina nik uste Goiuri, baina deserotasuna urdinak ari dira sortzen. Hori esango nuke ez, kasu honetan emeritu ere Andrea nahi izan dela oso ongi etxitako pilota izan da, tanto normalema tanto izango zena, eta Andreak altxatu duen pilota ikaragarria izan da ez, gero aukera honazun berrez egantxoakin horruzteko, baina deseroso nik uste batez ere Andrean defentsan aurren da bilela une honetan. Eta modurik onenean esan da, defentsan lana zintzo eta egokiro betetzen eta erasorako aukera dagoenean bater elotxarik gabe sartzen ari da eta sartzen ez ezik min egiten ere bai aurkariei. Bai, partidu, borobile momentu enten urdinen eskutik eta ikusiko da ez, badakigu Goiuri oso arriskutxe dela, sake berreskuratzen hartzen donen bere aukerak edukiko ditola eta guaini partidu asko da horretik. Andreak bihardu urdinen lemazain lanetan eta Goiuri izango litzateke behar bada orain artean jokoan kamutzen dabilena, baina tira atzean pilota jarrita, aurkariak nahastu ditu eta pilotatik oso urrun zirenez nola Andrea ala Olatz ez dute urdinetako inork ez du hor izan aukerarik pilotara heltzeko. Eta aspalditxoko partez, Goiuri Zabaletak berreskuratuko du sakea. Bai, tanto osona ez, horre biner dira Zabale lortu duna, azkenen luze jota inorretzion tokira, eta tanto ona Goiurin eskutik. Sakea luze jarri du, Olatzek eraman, eta iratik atzera, eta Zabaladera pixka bat, Olatzek ibili beharra izan dezan, eta apur bat nekadadin, sumatu diogu, Uspoa zertxo bait betea bazuela eta nekea bera ez da joango gora baizik eta aurkaria nekatzera behartzen baldin badute hortik bidearen tarte labur bat izan lezakete ibilia egina Goiurik eta iratik alere ez dut uste erraz amilduko denik Olatz. Ez, eusten dio normalen partiduri ez, eta nik uste gaur, ikusita Andrearen olaiden jokatzen horrek motivazio berezi emango diola eusteko, eta guainet Andreak lortu duen tantoa bikaine. Pilota moztu egin du, eta tanto ederra lortu du Andrea Aldaregia Lazasarrak, eta 12garrena lortu dute, lau pilotarien artean zuzenen diarduena Andrea da orain arte. Bai, bere mailetik, maile honenetik esango nuke oso gertu ez, defentsan bikain eta erasoan zesanik ez, eta nik uste partidu aurretik balin badu joazte, kasu honetan bere meritugatik dela ez. Sake gaiztoa, eramate utxagatik aitortu behartzaio meritua, Zabalari luze jarri du gero Andreak,
Eta Olatzek irutik bostera ibili egiten da pilota lurrean, bote arroa du. Eta horrek Olatzen jokoari mesede egiten dio. Hau ere Iratiren gorpuzera etorri da, baina Lizartzakoak jaso, bien tartera luze jarri du. Andreak Goiuri zabaleratu, atzera etorri behar Aldaregiak pilota biltzeko. Eta irutarditik berriz ere bien tartera luze. Paratu du pilota Goiurik. Olatzek atzera. 5 eta 4 denetik. Gainean jarri du Iratik. Andreak zabaleratu eta ia kontrakantxatik. Lan egitera behartu du Goiuri. Luze Txokoan Barrena, Txokotik Zabalera. Kantxaren erditik. Zabalera jokaldia egiten saiatu da hor Goiuri. Eta nik uste geldi eta pentsakor geratu dela. Pasatzen ari denari erantzuna bilatu nahian, baina hemen bereziki erantzuna Andrea izango da. Jartzen ari dena, urari baita aurkariak nahasten eta jokoan deseroso sarrarazten Goiuri. Bai, jokaldi hona zen ez, Goiurik kontraerasoan horre Zabalera botaduna, oso teknikoki oso zaie dena eta ongi botatakoa, baina kasu honetan txapara joan zaio eta beste tanto bat urdinen alde. Ezkerrean gora joan zaio hor Andrea Aldaregiari, aurkariak ez dira ohartu. Josu Benbeltzu epailea bai ordea, 11 eta 13. Andreak galdu duen, 3. pilota izan da hau, alere egin dituen tantoetan eta jokoan tanto bihurtu gabe egiten ari den jardunean. Ere baiarik onenetik oso gertu. Ari da gaurkoan jokatzen Aldaregia, sakea gaizto eta ia atxeden seteraino etorri behar izan du hor Olatzek pilota jasotzeko, 7 eta 3 laurden ingurutik erantzun behar izan baiti sakeari eta ainatzetik sartu beharra daukazunean ez da noski gozo sartzeko aukera izaten. Bai, oso sake hona zen ez, Ezpiterdin jarri do ezkerparetan itxatxie eta merituko sakea. Eta esaten nahi edo aipatzen nahi ez, urdinek sendo, Andrea maila oso sone, baina 12 eta 13 mendik partidu guainik oso irekie eta guainik nik uste Gorrike bere azken hitze zuela esan ez. Hemen ez ere ez dago erabakita, oso gertu baitira. Elkarrenetik bikote biak. Goiurik zer egingo du, luze jarri Txokoan Barrena, ezker eskuz sartu da. Boleaz Olatz, baina etzen bat ere erraza, hor kolpaketa behartzen moduan eta xuxen egitea. Eta azkenean ekarri dute partida, 13-ora, Goiurik eta Iratik. Ba, ikusten zen ez, hasieratik lan handien behar dela bikote gorrin batez ere Goiuri desaktibatzeko eta guain saketik asmatzen nahi da ez, zuzenen ez bada bigarren pilotaka da aurren gelditzen zaio eta bigarren pilotaka da hortan oso arriskutsu da. Lehen luze eta baita orain ere 7 eta 4 denetik jaso eta zerantzuna Goiurik kendu baitu jokotik. Ruiz de Larramendik, iruterditik atzera gozo, 6tik Zabalak, ezkerrez, jaso. Berriz ere Olatzek jodu pilota, bien tartean luze jarri du hor, Goiurik jaso. Baizik ez du egin, Txokoan Barrena luze. Andreak horren ostean, eta Olatzentzat beste aukera bat pilota zafaratzeko. 3 eta 4 denetik, 6 dira, 7tik eraman. Zabalak, ezker paletara gerturatu zaio eta ez du hark nahi bezala jo. Olatzek makurtuta pilota astindu oraingoan Eulatekoak. Aldaregiak luze jarri du. Zabaletak bien tartera bildu, Olatzek erantzun. Zabaletak Txokoan dejada txoste egin du gainera. Pareta biek bat egiten duten koskan jota eta gero Txokoan Zabalik eratu den zuloa. Ez dinobeki probestu du. Zabal eta Leitzar gazteak eta aurretik jarri dira. Aspalditxoko partez, orain urrengo 9 eta 8koan izan dira aurretik eta oraingoan berriz ere 14 eta 13koa dela markagailuak islatzen duen emaitza. Aurretik dira Zabaleta eta Zabala. Bai, oso tantona lortu du horre bin erdira botaz, Txokoan luze jota. Eta momentu honetan, takadatxoa harrapatuta Goiuri ez, asmatzen nahi da jokalditan eta hortxe aurretik jartzeko aukera eduki du. Ez du behar bezala, bi pareta eskuan sartu, Txokoan Barrena luze, bertan da Irati, jaso. Aukerako pilota Andrearentzat, erdira bizi,
Goiurik jaso ezkerrez ireki. Andreak boleaz Goiurik ez du, eskuan behar bezala sartu. Partida guztian zeharrari baita deserosotasuna agertzen duten keinuak egiten. Olatzek bien tartera jaitsi, Goiurik jaso. Txokoan Luzesko, Aldaregiak, Goiurik berak ere bai. Zer nahi egin lezake hor Leitzarrak, bipareta egin eta tantoa lortu du hor. Ongi irakurri du, egin behartzena eta tantoa perfektuki bukatu du. Bai, igual partidun Goiuri Andrea Olatza aipatu ditu eta Irati utzi du aipatu gabe, baina nik uste guaina aipatzeko momentu badela, ez? Azkenen hor momentu zaietan berak eutsi diore partiduri, ezkerraken lan bikaina egiten nahi da, naiz eta Olatz hemen 5 erdin 6 pilota jartzen ibili, eta meritu handiko lan egiten nahi dela hemen atzetik partiduri eusten, ez? Eta bigarrenez, atxeden setera etortzea erabaki dute Urdinek maldizioka, biraoka sumatu dut oraingoan Andre Aldaregia, ongi ari dira bi urdinak, baina ez behar bada haiek nahiko luketen bezala, markagailuan atzetik, baina kontuan hartu behar da partida gogortzen ari dela, tantoak gero eta luzeagoak ari direla izaten, eta behar bada jokoaz eta pilotek izango duten graziaz gain, hemen pilotarien gasolina deposituan geratzen den indarrak izango duela zer esana, hemendik aurrera bukaerara bitarte. Bai, oain gexio kostatzen nahi zaioa Urdinei nagusitzea, ez? Olatze oso fuerte hasi da, eta nik uste hor pixko bat ustu indela, eta guain ez da hainbesteko argitasunekin nagusitzen, eta aurrea xeo gelditzen nahi zaio Goiuriri pilota, eta hor, arrisku geixo hartuta momentu baten asmatzen hasi da, eta asmatzen nahi da, ez? Zutitu dira lau pilotariak, Josu Benbeltzu epailearen aginduetara jarri. Jokoak aurrera segidezan eta atera dusakea. Goiuri Zabaleta golatzek eraman. Airez Goiurik, jaso. Aldaregiak, txokoan Goiurik zer nahi egin lezake hor. Olatzek eta joko praktikoa erabilita atzean jarri du pilota. Iratiri gaiztotu egin zaio eta ekartzerik ez. 14 eta 15 eta berriz ere badatoz Urdinak gorrien gainera. Bai, berriz meritu handiko defentsa Andrean eskutik oso gantxona Goiurik, hor Zabalen sartu dura, baina Andreak altxatu do, gero Goiurik ez du asmatu berak indako jokaldikin eta Olatzerne onda atzen tantona. Eta ipagarria da, gorrien pilotarekin jarraitzen dutela Urdinek, batere materialik aldatu gabe, hau azpitik geixiago ibiltzen da behar bada, baina ere esan dugu Olatzen jokoaren ezaugarrietarako ez dela kaltegarria pilota hau, eta honekin ikusten da tranquil eta eroso dihardutela Andreak eta Ruiz de Larramendik, Andreak eta Olatzek. Bai, bestea botea roxoegoa zen, eta naiz eta atzeago igual jarri pilota eramateko roxoagoa da, hau indarren ematen denen zailagoa da altxatzeko. Aldaregiak zabaldu, Ruiz de Larramendik 3 eta 4 denetik atzeratu, eta ezkerparetara bildu gainera. Zabalak atera eta biterditik beste astinaldi bat, beste inarroste bat, Olatzek gainean paratu du Zabalak, ez du eskuan behar bezala sartu Andreak, gero Goiurik berak ere ez. Leitzarrak ireki, Latasarrak defentsa ona erakutsita eraman, eta Goiurik atzera. Sotamanoz, lautik jaso Olatzek, Goiurik Zabaleratu eta tantoa lortu, 16 eta 14. Goiuri pizten hasi da eta ari da bere ohiko jokoa plazaratzen, naiz eta bereziki Andrearen defentsak ez dion lana eta bere jokoa erraz egiten uzten. Bai, alaxe da ez, guainei begida zer nolako jokaldiatea behar izan duen Andrea tanto sartzeko, defentsan oso ongi da bilelako, eta baina ipagarrik uste tantontan Irati bera, ez? Ezkerrakin eraman ditun pilotak oso zaiek ziren, 7 kuadrotik eraman ditun pilotak izan dielako, eta gaur, atzetik erakusten duen sendotasun hori ere erabakigarri izaten nahi da. Eta Olatzi ere aitortu behar zaio meritua, lau eta laur denean Sotamanoz jaso duen pilota hura, iaia pasatakoa, ez baitzen batere erraza. Hori da, ez, nik uste denak somaia haundi nahi diela. Eta guai, eta oraingoan atzetik aurrera etorri da jokoa. Txokoan utzi du lehenik Goiurik, eta gero aurkariak behartuta txoko aldetik kantxaren erdira egin duen dejadarekin,
tantoa lortu dute gorriek, eta 17 eta 15 pilota zail bat ere iritsi da Olatz, baina gero kantxaren erdian dena libre zuen Goiurik, eta horra Andreak iristerik ez du izan. Bai, Olatutxoa harrapatu du Goiurik ez, esan du hasieran kosta zaiola bai eskun sartza bai jokalditan bukatzea, eta guen segidan jokaldi askotan asmatuz, tartea zabaldu du markagailu. Erdiko sakia orain honetan asko zabaleratu dena, luze jarri du txokoan barren abien tartera. Andreak moztu, Goiuri sartuko da jokoan, irekitzen saiatu da, baina etzen ura behar bada jokaldia egiteko aukerarik onena Leitzarrarentzat, 15 eta 17, eta berriz ere jera gain-gainean jarri zaizkie, gain-gainera etorri zaizkie, Aldaregia eta Ruiz de Larramendi eta gauzak zer diren, elkarri zerbait esan diote gorriek, eta irribarretxo atera dio Goiurik Iratiri, partidan sartzen eta jada pilota eskuan sartzen eta gozatzen ari den seinale. Bai, nik Irati oso sendo ikusten dut, eta atzen horrela erantzutea atzelari batek oso garrantzitsu da gero aurren aukera izateko. Egoin eraman duen pilotan partiduko adibidea da, ez? Justu eramanagatik dena eramaten nahi da, eta igual tanto izango zien pilotak ateratzen, ez? Eta hori Iratin aldetik aipagarri, eta gero hola lan inda gero Goiuriri hor gelditzen zaionen eta asmatzen dunen, guen bezala asmatzen dunen zaie da bikote honei aurreitea. Txokoan tanto polita utzi du, zertzela da polita, airez egin duen tanto honekin Goiuri Zabaletak, eta Iratiren lana azpimarratzen segitzeko, esan behar da lagunari ere animoa eta laguntza eskaintzen diola, eta partidan sartu duela. Apur bat bukaera alde honetan izan bada ere partidan sartu duela Iratik Goiuri. Konfiantza ematen ari baitzaio. Hori da, zuk usten zuen atzelari olako sendotasunekin bat eutxein gabe, zuk nahikoa duzu pixpate gauzek ongin, pixpat aurren asmatuta, errexago joaten da partidue, eta meritu hori eman martzaio. Eta ja da konturatzeako garaipena lau tantora daukate, 18 eta 15 markagailuan, eta beste tanto bat jokoan. Ikusentzule, ikusten hariko zaren legez. Olatz Ruiz de Larramendi sartuko da ezkerrez, postura behartuan, baina jaso. Hormabikoa Zabaletak, Aldaregiak bildu kantxaren erdialdetik. Aldaregiak atzean jarri du pilota hori, eta oraingoan Olatzek eman egin dio pilotari. Zabalak ekarri, Olatzek bien tartera jaitsi, asfalditxoko partez oraingoan ongi atera zaio aurreko batzuetan ez bezala. Goiurik ireki, Olatzek bien tartera altuerarekin eta Arrotxo jaso. Pilota biztik izaia, Iratik bien tartera luze, Zabala behartzera Aldaregiak. Lizartzarrak ekarri, eta Olatzek pilota atzean jarri eta zafratu. Hori doi iritsi da, pirika, txapa gainera gantxo ona Goiurik, eraman Andre Aldaregiak, atzera Goiurik, eta buruz gain basadie pilota Andreari batetik eta Olatz Ruiz de Larramendiri bestetik, ederkiari da oraingoan Goiuri Zabaleta, lotxagabe zentzurik onenean esan da, eta tantoak behar den moduan irakurtzen, eta gorrien jokoaren agintemakia hartuta. Bai, baina atzeko sendotasun horri eskerrez, tantontan merituz moitu du urdinek pilota, atzen ikaragarrek emanek Olatzek eta pilota asko baztertuz, baina arrakalei gabe dabil Irati denak eramaten, eta hola atzelari hola dabilenen ikuste berak sartu dula Goiuri partidun, eta guantxe bai ez, asmatzen nahi da ez, harrapatu ala bukatzen. Sake hueltan dejada polita utzi du oraingoan ere, jada dejada azpaditu 3 tanto bukatuta, eta harrapatu ala bukatzen. Hitzaudurarik edo arrakalari gabe ikusten du Goiuri jokoan, berant sartu da jokoan, baina sartu denerako hartu du aginte makila, eta ari da, plazaratzen ari da, erakusten bere ohiko jokoa, sartzailea eta oldarkorra den joko hori, hasi da plazaratzen, eta jada konturatzerako. Tanto bira, baino ez dute garaipena, zail jarri dior pilota Ruiz de Larramendi Zabalari, Aldaregiak txokoan barrena luze, Iratik jaso, Olatzek bate terditik atzera, bate terditik,
Bosteter dira, zazpidik erantzun behar Zabalak, eraman, alata guztiz ere. Aldaregiak atzera. Goiurik txokoan utzi du pilota hori, Aldaregiak ireki. Botez, jokatu behar du Goiurik, alere jaso. Eta bitik atzera, bitik. Bosteter diseira. Ruiz de Larramendik, zazpitik ekarri, eta gainera Aldaregiari sartzeko aukera kendu. Zabalak, seitik eraman, hori ere. Iratik. Olatzek atzera, erdiko pilota da. Baina zama pixka bat badu. Iratik jaso. Aldaregiak atzera, ezin Goiurik sartu. Eta iratiri espero baino laburrago geratu zaio bat eterditik beste zafaraldi bat, beste astinaldi bat atzera. Olatz Ruiz de Larramendik, zazpiterditik eraman. Irati Zabalak, txokoan Aldaregiak. Goiuriri sardadin agindu dio Iratik, txokoan jarri du Goiurik. Andrea Kaltxa, bolea zoraingoan Zabaletak, ireki Aldaregiak. Goiurik moztu eta tantoa lortu, 21 eta 15, eta Goiurik berak jo dio txalo. Zabalaren defentsa lanari ikaragarriki ari baita. Zabala gaurkoan defentsa lanetan, zazpitik eta zazpi eta laurdenetik pilota zail asko jaso du tanto honetan, eta tanto honetan begirik jarri gabe ere bestela ere partidan zehar ongi ari da defentsa lanetan, eta atzelariari lehen aipatu dugun moduan segurtasuna ematen eta konfidantza transmititzen. Bai, alaxe da, ez nik uste atzetik iten nahi den partidue benetan aipagarria Iratin eskutik, ze ikaragarri ematen nahi zaio Olatz, baina egia dena da, dena eramaten aiden hortan igual pixkoat Olatzek taktikoki aldatu beharko lukela, ez? Hasieran horre mozten saiatu denen bi txapazpira joan zaizkiotan ikuste horrekin pixkoat burun sartuta da bilela, bestela bipareta, Zabalea, moztu oso egiten do, eta horren behar pixkoa badu ez, ikusten da naiz eta atzera bota eta ongi baztertu, gaurkoan, ez dela nahikoa ez, Irati oso sendo da bilelako, eta igual pixko bat bukaera hontan taktikoki hori aldatu beharko luke buelta emateko aukera bat izateko. Eta partida eta erabaki dute gorriek, alerez dira, atxeden setean eserita jesarrita egon, zazpigarren kuadroaren inguruan pilotak adak emanez, zibili baita Goiuri. Atera du bere azkenengo sakea Leitzarrak, bosteterditik jaso Olatzek, airez Goiurik txokoan, ederki! Utzi du txokoan pilota hori Goiurik, eta artistarik honenaren pareko tantoa eginda amaitzea lortu du partida. Zabaletak 22, Zabaletak eta Zabalak 15, Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik ez dira bat ere kamutxetak gaizki aritu. Andrea eta Olatz partida txartxarrik jokatu dutenik ezin esan genezake, baina bereziki lehendabiziko zatian apur bat txartoago ibili bada ere, partidaren bigarren zatian sartu da, neurketan sartu da leian Goiuri Zabaleta, eta partida irabaztea lortu dute, Irati Zabalak ongi lagunduta. Bai, nik uste partidu oso nahi ikusi dula ez, nik behintzat asko gozatu dute lau pilotariri behide, nik uste lau pilotarik maila altu nibili diela, urdinetan hoxe Olatzek asko mandiola pilotari, eta bereziki partidu oso Andrean eskutik bai defentsan bai erasoan eukidonetan, eta gorritan aipagarrie Goiuri gozakaitze bilenen Iratik partiduri eutxi diola, gero horrek Goiuri bera partidun sartu dola, eta gero hortxe partidu erditik aurrea bai asmatu do jokalditan, eta tanto bikainekin ez garaipena, eta hortxe berriz goien jarriko die 25 garaipen honekin. Eta aipatu dugu, hemen behar bada partidaren amaierako zatirako izango zuela, gasolina deposituak zeresana, eta atxanka ikusi dugu Irati Zabala partida amaituta atxeden setera etorri denean, eta gogorra izan dela adierazi die galtzaileei, eta hortxeari dira Laurak barrederrean eta umore alaian elkarrekin solasean irabazi naiz galdu, familia bat delako ados pilota, astero, partidaro aipatzen dugu, eta horixe duzue kantxan ez zarete elkarren lagun, baina partida bukatu bezain pronto, ez duzu inolako eragozpenik, batak bestearekin hitz egiten hasi, eta aldageletan dutxetan elkarrekin egon, eta aldageletatik kanpo ere, mai baten bueltan jarri eta lasai otordu ez disfrutatzeko, hori ere badelako ados ez da pilotan, partidotan eta entrenamenduetan bakarrik ari den talde bat, familia bat baizik.
Bai, kantxan, dena ematen duk, kantxatik kanpo nabari edaba giro berezi hori. Gaur bazuen ikuste elkarri zer kontatu ez, Gorrik esan izan dioa, asko mandioala urdinei pilotai asko mandioala, eta zai egin zaioala ez, partidu erdi arte zuloik bilatzea, eta aldiz, urdinek hoxe ez, esan izan dioa bukaeran gehiago asmatuta garaipen ona lortu duela. Baina, nik uste laueke pozikeoteko moduko partidu egin duela, eta pozike honen diela, ez? Bai, galtzaieke puntungatik ez, baina indako partidugatik bai. Eta pilota, batzuetan bakarkako kirola izan arren, batzuetan bakarka jokatu behar den arren, talde kirola da, eta dosek talde kirola izate hori edo taldetasun hori oinarrian dauka. Zuek ez baituzu inolako eragozpenik, partidatik kanpo elkarrekin egoteko, eta hori ere bada adosek duen beste berezitasunetako bat, jera. Bai, elkarte bakoitzak bere balioak transmititzen ditu, eta gurea, beti esan izan du familia handi bat osatzen dula, eta laguntasun hori transmititzen saiatzen ga, ez? Kantxan dena eman barra dago, kantxatik kanpo launega, eta nik uste hori, txikitatik ere helarazten saiatzen gala, atzetik datozenak balioekin eta baloreekin ezteko, ez? Eta bertara ikusten da Goiuri Zabaletak lagunak ekarri dituela, besoa jaso du gorantz, eta horrek esan nahi duena zaleak eta leitzatik lagunak ekarri dituela, elkarrizketetara jo aurretik azkar errepasatuko ditugu lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak, Sakez 3, Dejadaz beste horren beste, txokoan 4, Airez 2, bi paretaz irekita Airez eta atzera jota bana utzi du Goiurik, eta 5 galdutako izan ditu, Iratik ez du galdutakorik izan, Iratik galdutako bat izan du, egindakorik ez du izan, baina lan merituzkoa eta benetan aipagarria utzi du Lizartzarrak, Andre Aldaregiak 4 tanto utzi ditu, Sakez, Dejadaz, txokoan eta moztuta bana eta 3 galdutako izan ditu, eta estatistikekin amaitzeko, atzera jota 3 tanto bukatzea lortu du Olatz Ruiz de Larramendik, eta galdutako 3 pilota izan ditu. Benetan bereziki gaurkoan aipatzekoa behar badaiera Irati Zabalaren lana, eta nik uste atxeden setetik elkarrizketen setera joan da diren Irati Zabaleta, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala bigaraileak ustura izango direla, gaurkoan etxera puntua eramatea lortu baitute hemen seguran. Bai, denak nik uste kontentu ez, Gorrik batez momentu zaiei buelta mandioalako, eta, asmatu duelako bukaeran partidu irazten, eta urdinek, hortxe ondu duelako bukaera arte partidu irazteko aukeraki. Eta estatistikakin amaitzeko, partida ikusiko zenuten moduan 22 eta 20 bukatu da. Eta Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak lortu dute garaipena eta txapelketa honetako 6. puntua jokatu dituzten 8 partidetatik, eta 2. postuan jarri dira, edo behar bada baita lehendabizikoan ere, Maili Barrokalekin eta Naroa Agirrerekin berdinduta, partidak 42 minutu eta 10 segundo irandu, eta garaipena diogun moduan Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak lortu dute Andre Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren kontra. Hauek esan daia da bai, prest ditugu elkarrizketa setean bi garaileak, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala alegia, eta denbora gehiagorik ez diet itxaron araziko, ni hurbilduko naizaien gana, eta zer kontatzen diguten aurrena garaileek, eta ondoren partida irabazterik izan ez duten Andre Aldaregiak eta Olatz Ruiz de Larramendik elkarrizketetan. Hementxe ditugu bi irabazleak, Goiuri eta Irati, pozik garaipenarekin pentsatzen du Irati. Bai, pozik, genekin partidu oso zailukiko genula, batez Andreak dena asko defenditzulako eta Olatzek eman nite diolako, eta partidu oso garruko genula, baina gustu egindako partidukin izan da. Nabarmena izan da bereziki, gaur atzean Olatzi erakutsi diozun sendotasuna, pilota asko jaso behar izan duzu partida guztian zehar, oso atzetik gainera, zazpi eta laurden ingurutik, postura behartuan, baina gehienak jaso dituzu, galdutako bakarrarekin joango zarelako Lizartzara etxera. Bai, Olatzek esan da kriston pila ematen dio, banekin nei atzea botako zuela pelota gehiena, partidua atzea kargatzen hasiko zela. Eta nik, eustean nula helburue, eta nik uste lortu etela eta guztua. Eta Goiuriri gainera askotan lagundu diozu. Bai, esan da hor,
Goiurik baita partide ona indula, tanto bastante inditu politek, eta nik uste laguntza oso eman ditela. Eta biek bikote ona osatu duzue, bikote sentsazio ona eman duzue, eta sailkapenaren goiko koskan jarri zarete, Maili Barrokalekin eta Naro Agirrerekin bertinduta, 8 partida jokatu eta 6 garaipen erdietsita. Bai, gaurko partida irabaztea garrantzitsua izan goiko postuetan mantentzeko, eta nik uste helbure lortu deula eta egindako partidukin guztua. Eta Goiuri zuri dagokizunez, behar bada partidaren lehenengo zatian ikusi zaitugu gutxiago sartzen, Andrea izan baita orduan partidan lemazain, baina partidaren bigarren erdian jada zure jokoan sartu zarenean eta abaguneak zabaltzen hasi zaizkizunean, asmatu egin duzu eta tanto sorta eder bat bukatuta joango zara Leitzara. Bai, egi esan, hasieran hotz sartu nahi 8-10, ez zinen pixuat, Andrea dominatzen hasi zaitorra aurren bere jokukin, defentsan neharki, eta hor hasieran nik uste kosta zaiula partidun sartzea eta pixuat gure terrenora eramatea, eta gero ja erditik aurrea bai gozatutela asko, iratik esan bezala Kriston partidu egin nik uste bera izan dela partidu erdie, mendik zazpitik ibili eramaten, eta gero zuloak ikusita, saiatu naiz bukatzen bai dejadazta nahiko airez gaur, eta oso guztua. Noiz edo noiz aipatu izan dizut, sakea da, zeure jokoaren arma nagusietako bat, eta gaurkoan sakez 3 tanto bukatzea lortu duzu, eta horrez gain bestela ere bukatu dituzu tanto asko, eta partidaren bigarren zatian izan duzu jokorik nabarmenena. Bai, esan bezala hasieran sake eginde, lehenengo tanto asak ezintzen da, baina gero deseroso sakekin, gero, pelotain ikuste hartu jotela pixkoat modu eta hor sakekin saiatu naiz nasten de bai, ja lehenengo peliotakadatik, bai atzea botatzen moztuzta eskuinea, eta saiatu hori aurkarik muitzen eta zuloak bilatuztan da egiten. Eta gauzak zer diren, edo zozketaren apetak zer diren, bigarren itzuliko partida, ostiralean, Olatzen eta Andrearen aurka jokatuko duzue berriz ere, Zaldibian, Resti pilotalekuan. Bai, oire partigorra izango da, berdina izango da, baina partidu zikalarezti igualak, guk egun txarra izan dezakeu eta baita behaieke bai, eta esan, aber gogoz goaz eta aber nola atatzen zaiun urrengo partiduen. Gaurkoa ikusita, nondik egin ahal izango diezu hemen ostiralean Zaldibian Andreari eta Olatzi? Nik uste gaurko bide iguala, hartuko duela pixkoat, sakekin hor nasten hasieratik, eta gero tantoak aurren bukatzen, Olatzeik azken finen kristonak ematen txo eta hor iratik lanak izaten txo. Gaur bezala jokatzen badot, erra izango litzake, baina partiduzik ez iguala, baina inbeharko da aldena. Eta bukatzeko nire partetik azkena partida gogorra izan da, Auspo aldetik eta Eskuen aldetik nola bukatu duzuen eskak? Ongi nik uste, bai, Eskuzta ongi eta Auspoz baita ongi. Hor erdi alden bai izan dietan togor batzuk, baina gero rekuperatuta eharki. Irati, zu behar bada partidaren amaieran apur bat betexeagoa ikusi zaitugu Auspoari dagokionean, baina zer moduz amaitu duzu Auspoz eta Eskuetatik? Eskutatik ondo, baina tanto gorrak egon die azkenen atzen, da hor, nekatu txamar bukatzu, baina gero atxeden aldikin da bastante ondo rekuperatzen. Izango dituzue 5 egun urrengo partidarako, ostiralerako eta atxeden hartzeko denbora eta arnasari buelta emateko denbora nahikoa izango duzu hemendik ostiralera bitartean. Eskerrik asko neskak eta datorren ostiralera arte. Eskerrik asko. Hauexek beraz, bi irabazleen hitzak, Goiuri Zabaletaren eta Irati Zabalaren hitzak eta geure atzetik aurre aldera etorri eta jarri zaizkigu hemen geure galderei erantzuteko prest, Olatz eta Andrea. Olatz ezin esan dezakegu partida txarra jokatu duzuenik, zeuk asko eman diozut pilotari, Andrea ere oso sartzaile eta tanto sorta eder bat bukatuta joango da etxera, baina bereziki bigarren zatian aurkariak piztu eta akaso zuek itzali zarete. Nik uste hasieratik partiduan sartu eta ibili garela, ondo jolaztu dugula, baina hori 15-13 jarri garenean beraiek aurreratu gaituzte eta hor pixkat ez partida utzi da, baina nik uste oso ongi jokatu dugula, así que horrekin geratzen gara. Eskuetan indar handia duzu eta palanka ikaragarria askotan atzeko kuadroetan zeuzara nagusi eta partidaren lehen erdian zeuk agindu duzu, baina bigarren zatian bizkarra ikusi diozu. Irati Zabalari bera izan baita agintzen partidaren bigarren erdian, dinamika apur bat aldatu denean. Nik uste gaur inoiz baino gehiago eman dio dela,
hemen atzan neukan irati, baina bueno, berak oso ongi eutxi dio, eta azkenean bat tantoa beraien aldera jaisten zen, hasi que... Eta kamutxago behar bada, jaisten, pilota bajatzen, bat baino gehiago joan zaizulako txapazpira. Bai, agian gehiago jaitsi behar nuen pilota, baina batzuk lurrea bota ditut, eta bueno, pizkat beldurra edo, ez ditut gehiago bota. Andrea, zeu, ez zara normalean sakearekin asko nabarmentzen zaren pilotari horietarikoa, baina gaurkoan saketik egin dituzu tanto batzuk eta horrez gain oso lotxagabe jokatu duzu lehen erdian, naiz eta bigarren zatian luzitzeko aukera gutxiago eduki. Sí, ha sido un partido muy duro. Sí, he intentado con los saques, bueno, pues intentar arrimar lo máximo posible, pero bueno, hoy Irati llevaba todo. Yo he intentado arrimar lo máximo posible, pero bueno, otros días salen mejores. Aurkariak nahasten saiatu zara eta bereziki hori lehen erdian lortu duzu bigarrenean Goiurik hartu baitu, aginte makila. Sí, igual en la primera parte hemos estado más a gusto, acertando mejor que ellas, y luego ya en la segunda parte ellas han acertado más y nos hemos pasado más defendiendo que atacando, y al final pues... Intentsitate aldetik nahiko luzea izan da gaurko partida, eta Auspo aldetik larri ikusi dituztegu une zenbaitetan, zer moduz bukatu duzu Auspo aldetik? Sí, ha sido un partido muy duro y bueno, en general tengo bien las manos y bueno, eso, ha sido un partido muy duro. Eta zozketa zeinen kapritxosoa den ostiralean Zaldibian, berriz ere Goiuri eta Irati izango baitituzu aurkari, bigarren itzuliko partidan eta bi partida elkarren segidan haien aurka. Sí, sí, nos vuelve a tocar ya la semana que viene contra ellas y bueno, ya sabemos cómo tenemos que jugar y bueno, por el mismo camino que hemos empezado hoy. Hoy hemos empezado bien y seguir así hasta el final. Zer egin beharko da hobeto ostiralean zuek puntua lortu eta 22 egitea lortzeko? Yo creo que como hemos jugado hoy, esa intensidad y no bajar o no dejarles que entren en la segunda parte y a ver si acierto mejor con el saque. Ederki baneskak hartu atxeden eta ostiralean izango dugu berriz elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hau esek beraz, lau protagonisten hitzak eta hauek entzun da, bagatoz elkarrizketen postutik, elkarrizketa setetik jaialdiari ez emakizunari bukaera emateko tokira, hablen artean eta badugu eman nahikoa behar, baina jartzea ongi kokatzea lortu dugu, eta jada bai emanaldiari bukaera emateko moduan gara. Joan da gaurko jaialdia ere, gauza ederrak ikusi ditugu nola promozio mailako partidan ala lehendabiziko mailakoan, bigarren honetan Goiuri eta Irati sendo, bereziki Iratiren lana nabarmentzeko modukoa izan dena, lan sendoa eta bikote gisa sentsazio onak plazaratu dituztena, eta horri esker lortu dute hartara garaipena Goiurik eta Iratik, eta Andreak eta Olatzek ere maila ona eman, baina garaipenik lortzerik azkenerako. Bai, oso partidu ona ikusi dula esango nuke, ez? Lau pilotarik maila hundit, bete-beteko partidue, gogorra, pilotakada askokoa, eta erasoa naiz defentsan lau pilotarik oso ongi, ez? Nik partidu bikaina ikusi dula esango nuke, eta animatu gaur hemen ez zeudena YouTubeen konektatzeko ze partidu politia ikusteko aukera eukiko du. Eta bertara etorri garenok asko gozatu dugu, eta nik uste etxetik ere partida ikusi duen pilotazaleak ere asko gozatzeko motiboak behintzat izan dituela. Bai, partidu oso ona izan da, lau pilotarik maila honen, eta nik uste gozatu hartu dula kanpotik eta zoriondu behar diela lau pilotarik induen partidu gatik. Eta elkarrizketetan aipatu dugun moduan, zeinen apetatxua den zozketa, berriz ere ostiralean, 5 egunen buruan, partida hautxe bera errepikatuko delako Zaldibian. Bai, guain rekuperatzeko astea badaukea, eta gero, ostiralen berriz elkarren kontra iko die. Gaurko ikusita, berriz partidu handia ikusteko aukerak, eta gogotxu joanen die Zaldibira ere partidu hori jokatzea. Martiari hasiera ostiral arratsaldean emango diogu ados pilotaren pilota kontuei dagokienean Zaldibiako resti pilotalekutik esan bezala, arratsaldeko 6etan hasiko da bertako jaialdia, lehendabizi promozio mailako txapelketaren 7. jardunaldiko partida jokatuko dute batetik Natale Aranburuk eta Amaia Arrastiak, eta bestetik Janire Sotilek eta Leire Oskozek, eta ondoren jokatuko da lehenengo mailako txapelketaren 20. jardunaldiko partida, bigarren itzulikoa, bikote bi hauen artekoa, batetik Aldaregia eta Ruizel Larramendi izango ditugu, bestetik berriz Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala, eta orduan aldatuko den gauza bakarra elastikoen kolorea izango da, gorri zariko direlako Andrea eta Olatz, eta urdinez egingo dietelako aurre Goiurik eta Iratik, eta gaurkoa ikusita
zaleak bertarako animatuko ditugu, Zaldibiara ez badoaz YouTuberen bitartez partida ikusteko animatu behar ditugu, pilota zaleak izan ere gaurkoan gauza eder asko ikusi dugu, eta nik uste ostiralean ere gauza politak ikusi behar ditugula Zaldibian, gauzak ondo baldin badira behintzat. Bai, hemendik aurrean ikusteia gaina ikusita sailkapena nola da, gauzek oso estu daude eta partidu bakoitzek urrea balioko do. Goen ja, bueno, astebururoia 3 jaialdi eukiko ditu, bete-beten sartu gaia txapelketan, 3 aste zirraragarri heldu zaizkiula aurretik, eta gozatzeko, ez? Kantxan gehixo sufrituko du, baina kanpotin ikuste gozatzeko jaialdik izanen diela. Eta berriz ere ostiralekora itzuliz, borrokagune aski desberdinak batzuentzat, Irati eta Goiuri aurren edo bigarren sailkapen nagusi hartan, eta azpialdetik goialderako asmoekin, Andrea eta Olatz. Bai, bereziki Andrea eta Olatzentzat izanen da erakigarri, ez? Goiuri eta Iratik aurko garaipenakin, Naroakin eta Mailekin batea hor goien sendo jarriko dielako, eta atzetik 3. eta 4. postu hortarako estuxio daude gauzek, bikote asko daudelako hor sartzeko aukerakin, eta beraieke partidu hori garrantzitsu, beraientzate garrantzitsua izango da puntu hori hor sartu alizateko. Eta alere, astebukaera ez da bakarrik ostiralera mugatuko, larun batean Durangon eta igandean Beasainen ere izango garelako, eta hor ere jaialdiak izango direlako, beraz hemendik aurrera asteburu bete-beteak etorriko dira, batean zein bestean pilotaz gozatzeko. Bai, bete-betek eta erabaki horrak, ez? Azkenen, txapelketa oso polite dijoa, sailkapena oso estu, partidu goi mailakoak eta oso partidu honak ikusten nahi gala esango nuke, eta azken txanpare berdin seitzea espero du, eta berba gozatzen duen, ez? Hala izan bedi eta goza dezagula pilotalekuetan, baian eta bai hemen, besterik ez beraz, pilota zaleo gaurko segurako emangizunari hemen jarriko diogu amaiera puntua, eta gauzak ondo irela behintzat, ostiral arratsaldean, arratsaldeko 6:00 aurrera izango dugu berriz elkarren berri Zaldibiako Resti pilotalekutik. Besterik ez, plazer baduzue, ostiral arratsaldera arte izan ongi, eguerdion seguratik. Eguerdion.